Hasiera eman zaio infantil mutilen tandari, txapelketari, lehenbiziko kaletik San Juan, bigarrenetik Ibaika eta hirugarrenetikan Orio. Gogoratu, bakoitza bere kaletikan sartu behar dula barrua. Mulgara aliatu behar dute, bakoitza bere kaletikan. San Juanen denbora, Ziabogan 2:29, Ibaikana 2:55 eta Orio han denbora 2:32. Gogoratu, bakoitzak bere kaletikan sartu behar dula.
Tanda honetako denborak, San Juan, 5-0-7, Ibaika, 5-27, eta Orioa, 4-49, San Juan, 5-0-7, Ibaika, 5-27, Orioa, 4-49. Egunon entzule guztioi. Gipuzkoako txapelketak izango ditugu jarraian, jada, urtsoak gogo zekin diote eta infantil mailako mutilen lehen estropada jokatu berria dugu, gogoratu estropada 1000 metroko estropada eremuan jokatu dela. Joan etorri bakarrean, eta bertan oriotarrak izan ditugu, garaie 5 minututuk bera gestea lortu duten bakarrak izan ditugu, 4 minutu eta 59 segunduko denbora eginez, ondoren bigarren postuan San Juandarrak sailkatu dira, hauek 8 segundo gehiago behar izan dituzte, eta horretako Ibaikako aurrak izan dira hirugarren sailkatuak, 28 segundo gehiago behar izan dituztelarik. Eta jarraian partaidetza desente oparoagoa izango duen aurren beste txanda izango dugu. Infantil mailan, emakumezkoen mailan, bi txanda izango bai ditugu goratu, gaurko txanda hauek antoratu direla atzo jokatutako ligako azken jardunaldiaren arabera, emaitzen arabera. Eta lehen txanda batean, etxeko neskak izango ditugu, San Pedrotarrak lehen kaletik, bigarren kaletik Zarautz, hirugarrenetik Orio, eta laugarren kaletik, infantil emakumezkoen maila honetan, Tolosaldea. Eta ondoren bigarren maila batean, bigarren txanda batean, noga izan da. Lehen kaletik Getariarrak izango ditugu, Mutrikukoak bigarrenetik, Zumaia hirugarrenetik, eta Ibaika laugarren kaletik. Hortxe ikusten ditugu neskatxak prestatzen ari direla, besoak luze, haizeak ez die errestasun handirik emango, behar bezala prestatu ahal izateko, baina tentuarekin eta pazientzia pixka batekin lortuko dute, inolako zalantzarik gabe. Pasai San Pedro gaude, Gipuzkoako Federazioak antolatutako Gipuzkoako txapelketak jokoan, maila desberdinetan, eta gogoratu lehengo larun batean, Gasteizen, Legution, Araban, izandako Eusko Labelek babestutako topaketan, Gipuzkoa eta Bizkaiko batel desberdinetakoak lehian izan genitula, Euskadiko txapelketaren atariko zerbait, eta baita jakinak Gipuzkoako txapelketa ontarako ere, azken frogak egiteko eremu aproposa, haizeak bai, zertxo bait zaildu dezakeo, baita hemen ere, baina estropada eremu gano horretan, frogak egiteko eta askotan erabili izaten dituzte talde desberdinetakoak urtean zehar. Gogoratu prestatzen ari direla infantil emakumezkoen mailako lehen estropadan arituko diren San Pedro, Zarautz, Orio eta Tolosaldea. Itxasoak ez du eragozpen askorik sortzen hemen kai barru honetan, baina haizeak bai, arroz xamar. Jotzen du, haize fresko xamarra gainera, guraldi zoragarriak izan ditugu lehengo astean eta, baina udaberria iristearekin batera berriro ere bueltatu zaizkigu neguko hotz eta zailtasunak, haizeak sortzen dituen zailtasun horiek. Elurra ere nahiko gertu izan dugu gaur gauean, eta etortzeko ere ausardiaz motorrean etorriaren ez busti alditxo bat ere hartu dugu azken txubaskoekin, orain ezkerrak bintzate guzki atera dela. Zailtasunen bat ere sortuko digu honek ikusteko, baina bandera txuria eta une batetik bestera ikusi ditugu lanean, da hortxe ditugu lanean lau batelak, San Pedro lehen kaletik, Zarautz bigarrenetik, Orio hirugarrenetik, eta Tolosaldea laugarren
kaletik bandera txuria oraindik ere goian, 20 segundoak igaro arte gogoratu estropada abadiaren bat edo zerbait gertatuko balitz. Bertan bera geratzeko posibilitatea dagoela, baina estropada balekoa dela lehen paladatik, eta hortik aurrera, matxura edo arazoren bat izan da, kanporatuak izango lirateke. Aurrera doa estropada, hauek ere 1000 metroko estropada ere muan lehiatuko dute, joan eta etorriak besterik ez dituzte egingo, besterik aurtxo hauentzako nahikoa eta soberan ere izango da, eta bai, gozatuko dugu lehen txanda honek eskaintzen digunarekin. Espero, alde batetik eguzkiak, gure pantaiak ere zertxo bait behar bezala ikusteko zailtasunak sortzen dizkigu, baina ala moduan aleginak eta bi egingo ditugu, bai emaitzak eta baita komentatu beharrekoak zuen ganatzeko. Goizan zehar ere, jende askorik ez da hurbildu oraindik, baina pixkana gero eta gehiago hurbilduko direla seguru nago, eta baten iritziak ere zuen ganatzen aleginduko gara, denboraldiaren inguruan eta arraunaren inguruko bitxikeri eta aipatu beharreko guzti horiek zuen ganatzen aleginduko gara. Parekotasun handi xamarra, dirudienez, gu hemen zertxo bait urruti ditugu eta erreferentziak hartzeko errestasun askorik ez, baina ez dirudi alde handia dagoenik batak eta besteen artean. Horren ikusi behar bai, hori lehen kale honek zer eskaintzen duen onura edo kaltea kanalak sortzen duen korronte eta haizeak direla eta berehala, oraindik ere denbora pixkatxo bat beharko dugu, lehen eta ziaboga bakar horretan markatutako denborak ikusi alizateko 2 minutu igaro dira irtera hartu dutenetik, eta ea erreferentzi horrek gauzak zertxo bait argitzeko posibilitatea eskaintzen digun. Agian, hemendik ikusita esango nuke laugarren kaletik daukagun Tolosaldea izan daitekela edo erekitzen hasi ez zote den Orioko taldea, bai, gurutzatzen ikusten ditugu, hirugarren, bigarren, laugarren, eta ez dakit korronteak eta haizearen ondorioz izango den, baina behintzat lehen luze honetan laugarrenak izan ditugu, lehen kaletik irtendako herrikoak San Pedrotarrak. Berehala eskainiko dizkizugu denbora horiek, epaiek eskuratu bezain pronto, baina argi geratu dena zera da, Orioko neskak dutela ziaboga lehen da biziko postu horretan eta itxuraz eutxi egiten diotela gutxieneko alde horrei, eta egurren datoz. Denborak jasotzen ditugun eta eskaintzeko posibilitatea daukagun. Bitartean hauek ez daude denboren zai eta jo eta zu hortxe datoz lanak amaitu nahiean. Maila honetan gogoratu beste txanda bat ere izango dugula. Getaria lehen kaletik, Mutxuko bigarrenetik Zalumaia, hirugarrenetik eta Ibaika laugarren kaletik adituko direla. Erdialdera. Hortxe denborak. 2:49 Zarautz, 2:49 Orio, 2:48 eta Tolosak 2:50. Ikusi izan dituzue denbora pixka bat gehiago beharko genuke denbora horiek zuen ganatzeko, hitzez behintzat zuen ganatzeko, geroko txandetan joango gara gure lanak fintzen zalantzarik gabe. Baina argi dagoen azera da txanda honetan nagusi ditugula Oriotarrak, nahiz eta, pixkana ikusten dugu zarauztarrak ere ahaleginean datozela, baina nik uste nahiko izango dela zebogan zeramaten alde horrei eustea, txanda hondako lehen irabazlea izateko. Haizea momentu batzuetan, kasu honetan lagungarri badute ere, gaurko estropadan aurkari deserosoa, gaurko estropadetan barkatu, aurkari deserosoa izango dute zalantzarik gabe gaur lehian arituko diren kirolari guztiak, haizeak sortzen dituen eragozpenak, Oriotarrak. Bala da
mosten, baina sendo, lortuko dute garaipena lehen infantil emakumezkoen maila honetako lehen estropadan. Hortxe, ja, Oriotarrak, 5:22 behin-behineko denbora, gogoratu gero denbora ofizialak eskainiko dizkizuegula. Bueno, eta bigarren eta hirugarren posturako lehia estu xamarra ikusi dugu, baiek ze denbora eskaintzen dizkiguten. Eta lanak amaitzear, etxeko neskak San Pedrotarrak lehen kaletik irten diren San Pedrotarrak, zertxo baite atzean, espero nahi baina gehiago geratu direlarik. Oriok lortu du garaipena, bigarren posturako zalantzak ditugu, eta hori bai, laugarren posturako ere ez daukagu inolako zalantzarik. San Pedrotarrak geratu bai dira, denborak. Jasotzen dirugun, eta denbora horiek eskaintzeko posibilitatea dugun. Bitarte honetan beste txandan arituko direnak, eta beste lehietan arituko direnak, bere beroketa ariketekin jarraitzen duten bitartean. Bueno, sorotan beleren doinuak lagun, gustorago beti, ez da? Antolakuntzak jarritako ambienterako doinuak, hortxe berriro, errepikabenean ikusi dugu Oriotarren helmugaratzea. Hortxe denborak. 5:52. Zarautz, 5:23. 5:52, 5:23. Eta Tolosak, 5:23. 5:22 eta berriro apuntatzen ari ginela galdu egin ditugu denborak, baina bueno, behintzat hortxe ikusi ahal izan dugu Oriotarren garaipena, garaipen sendoa, eta bueno, pixkana, bigarren txandarako prestatzen hasi zaizkigu. Bere kaletikan sartu behar dula. Estropada eremu honek dituen berezitasunak direla eta ez direla, kaleak errespetatu egin behar dituzte, ondorioz bere kaletik kanpo sartuko balitzontziren bat, kanporatu esango litzake. Bere ala prestatu zaizkigu, itxuraz bigarren kaletik dijoazen mutrikuarrak zertxo bait abante egin beharko dute, erabat lerrokatuak geratu ahal izateko. Hortxe, lerrokatu xamarrak ikusten ditugu, lehorretik bere ala epaileak altzatuko du bai, jada, bandera txuria, hasiera eman zaio bigarren txanda honei ere, infantil emakumezkoen mailan, Getarialen kaletik, Mutriku bigarrenetik, Zumaia hirugarrenetik, laugarren kaletik. Ibaika, ziztu bizian irten dira, nik esango nuke bigarren kaleko Mutrikuk jada aurre hartu duela, zertxo bait, eta 20 segunduak ikaro dira. Estropada gera ezina dugu, hemendik aurrera, eta ea, zer eskaintzen diguten bigarren txandan, infantil mailako bigarren txandan, irten diren taldeak. Bueno, 2 minutura hurbiltzen ari gara, ondorioz ziaboa gertu izango dute txanda honetan
ari diren taldeak. Eta, ze denbora markatzen dituzten. Eta lehengo txandan Oriotarrek Ziabogan eta gero amaieran markatu dituzten, lortu dituzten emaitza horiek hobetzeko posibilitate daukaten. Hortxe. Mutrikuko neskak, hortxe, bigarren kaletik. Bai, alde desentearekin, hortxe, lortu dute Ziaboga ematea. 53 gutxi gora berako behin-behineko denborak. Eta ondoren lehen kalea, hirugarren eta oraintxe Ziabogan ahalegintzen ari diren laugarren kaleko Ibaikakoak ere. Bere jardunean, berehala, denbora horiek, adi, ea denbora pixka bat gehiago daukagun denbora horiek ikusi eta apuntatu ahal izateko. Ez da gainera, da sartzen zaigun eguzkiak ez digu errestasun handirik ematen. Gure apuntitxoak eta hartzeko. Bete-betean bigarren luzean sartuak ditugu ontziak. 3 minutu terdi estropadari hasiera eman zaionetik eta mutrikuko neskak sendo ikusten ditugu bere jardunean. Ziabogako denborak. Hortxe Ziabogan. Denborarik onena Mutrikuk. 2:35 denborarekin. 2:41 bigarren postuan Getaria. Ondoren 2:47 Zumaia eta 2:55 2:55 denborarekin Ibaikako neskak. 2:15 Getariak markaturiko Mutrikuk markaturiko denbora, txandako denborarik onena. Berriro ere haizea alde, neurri batean behintzat bigarren luze honetan eta eskertuko dute. Abiadura, bai, antzematen da abiaduran askar xamar datozela txanda honetan ari diren ontziak eta sendotasun handiarekin ikusten ditugu Mutrikuko neskak garaipena lortuko duten. Neskak zalantzarik gabe jada alde ikaragarria ateratzen bai diete bigarren eta hirugarren posturako lehian ari diren beste bi ontziei, Getaria eta Zumaiari. Getaria nik esango nuke bigarren postuan datorrela, Zumaia hirugarrenean eta laugarren postuan Ibaikako neskak datozela. Ea, azken metrotan sartuak, amaitu dituzte bere lanak 5:02 denborarekin, behin-behineko denborarekin, 5:02 eta hortxe, Getariarrak 10 segundo gehiago behar izan dituzte. Eta hirugarren postuan, hortxe, ikusten ditugu. Hauek ere amaitu dituzte bere lanak, 21 segundo gehiago behar izan dituztelarik, eta Ibaikakoak laugarren postuan datoz. Laugarren postuan, lanak amaitzen, animo neskak. Hortxe, azken, hauek ere amaitu dituzte bere lanak. 29 segundo gehiago behar izan dituztelarik. Garaipena behintzat argi dago txandan, 5 minutu eta 2 segunduko denborarekin Mutrikuko lortu duela. Eskaintzen dizkiguten azken denborak. Eta jakin izango dugu ze talde geratu den infantil emakumezkoen mailan Gipuzkoako txapeldun. Eta nola geratu den podiuna. Eta gero bandera nork jaso ahal izango duen. Hori berehala izango dugu. Eta bitartean, promesa mailako, kadete mailako txandei ekingo zaio. Lehendabiziko txandan hiru talde izango ditugu mutiletan. Zarautz Tolosaldea eta Getaria. Guazen denborekin. Mutriku 5:14 markatu, Getariak 5:14, Mutrikuk 5:03, Zumaiak 5:25 eta Ibaikak 5:42. Txapelduna Mutriku. Entzun duzu, Horiek izan dira denborak 5:03
Mutrikuk markatu duen denbora, bigarren postuan Getaria sailkatu da, 54ko denborarekin, 5:42koarekin, ez, 5:25koarekin barkatu, hirugarren postuan Zumaia eta 5:42koarekin, Ibaikakoak sailkatu dira eta Gipuzkoako txapeldun, emakumezkoen infantil mailan Mutrikuko neskak sendotasun handia erakutsi zuten lehengo egunean lehen aipatutako Legution eginiko topaketan eta gaur ere baieztatu dute eta Euskadiko txapelketarako talde sendo bezala aurkezten direla ez da inolako zalantzarik aipatu dizuegu. Promesa mailako ontziak berehala izango ditugu. Lanerako Prest, Zarauzan kaletik, Tolosaldea bigarrenetik eta bigarren kaletik Zarautz, hirugarrenetik gauzak zehatz aipatzeko ahaleginean. Tolosa hirugarrenetik eta Getaria laugarren kaletik hiru ontzi direnez, lehen kalea utxik izango dugu, baina itxura zertxo baita atzeratu egin diteke. Txanda honen hasera, eten txiki bat egingo dugu eta berehala jarraituko dugu. Zuekin San Pedron egiten ari diren Gipuzkoako txapelketa honen kontakizunarekin.
5 minutu gelditzen dira. Federaukentzako saria, hasteko Zarautz 2. kaletikan eta Getaria 4. kaletikan. Gogoratu, bakoitza B kaletikan sartu behar dira. Irtera hartu dute, Zarautz 2. kaletikan, eta Getaria 4. kaletikan. Bost eta azten. Bale, listo. Hartu ebanari ekin dioguz, bitarte honetan eta eten txiki honetan, arraun munduko prestatzaile lagun eta hainbat agurtu eta azken orduko berritxoak eta komentatu eta hortxe jardun dugu, baina gu gureari heldu behar diogu eta gaurkoan Gipuzkoako txapelketa honetan gertatzen dena zuen ganatzea da helburu eta horretan ahaleginduko gara aldugun neurrian hemendik aurrera ere. Gogoratu mutilen promesa mailako lehen txanda dugula jokoan, 3 ontzi lehian, Zarautz 2. kaletik, Tolosaldea 3. eta Getaria 4. kaletik, hurrengo txandan, San Juan, San Pedro, Orio eta Ibaika izango ditugula orden horretan, 1500 metroko eremuan, irtera beste txandakoek ziaboga eman duten puntuan hartu dute. Ondorioz, 500 metroko San Pedroko eremuan. Bai gaude, San Pedroko badiotz, San Pedron daukagu gure kokagunea. Bai, arrazoi jaso dugu bai informazio hori Tolosaldeak ez duela irtera hartu eta ondorioz Zarautz eta Getariak eginikoa eskainiko dizuegu gure paperen artean eta gure jarraitu beharrekoen artean momentu batzuetan uretan gertatzen dena ere urruti xamar izan da kosta egite zaigu. Konturatzea hortxe, ziaboga bete-betean, zarauztarrak, haizeak desente bultzatu ditu, egin dute 2 minutu eta 6 segunduko denboran, gogorra izan egingo zaie, orain ekin dioten luzea, haizea erabat kontran, oso arrotz, gainera momentu honetan, Getariarrak ere, hortxe zetxo eta estuago agian, baina hauek ere egin dute bere lana 2 minutu eta 22 segunduko behin-behineko denboran,
berara, edo epaileek eskaintzen diguten bezain pronto emango dizkizuegu, edo ikusian izango dituzue baita denbora horiek. Baina lanean, bigarren luzean, bete-betean, bigarren luze gaurkoan gogor izango duten honetan, zarauztarrak eta getariarrak, zarauztarrak izan ditugu lehendabiziko postuan Ziaboga horretan, hortxe, 2:9 denborarekin Zarautz eta Getaria 2:25 denborarekin bigarren postuan. Hori bai, aipatu dugu, zabal xamar, haizeak asko bultzatzen baizuen ikusi dugula Zarauztarren maniobra. Hortxe, 2 minutu eta 9, eta estropadaria zera mantzai-honetik 3 minutu eta 18 segundo igaro dira, eta aurrera jarraitzen du gizonezkoen promesa mailako Gipuzkoako txapelketarako baliagarria den lehen txandan 3 ontzi behar genituen izan, baina azkenean Tolosaldeak ez du parte hartu txanda honetan, eta Zarautz, Getaria eta Zarautz ditugu lehian, eta gogoratu, ondoren beste txanda bat ere izango dugula, San Juan lehen kaletik, San Pedro bigarrenetik, Orio hirugarrenetik, eta Ibaika laugarren kaletik deman lehian izango direla. Itxuraz, haize bortitz horrek zertxo bait behera egin du, eskertuko dute bai, txanda hontan lanean ditugun bi batelak. Zarautzek denbora alde desenteak entzen zion. Lehen Ziaboga horretan, bigarren postuan dijoa zen Getariarrei, eta zenbait ikusten alde hori areagotzea edo laburtzea lortu duten bizilagunen arteko lehia honetan ditugun bi ontziak. Getaria Zarautz eta Getaria. Baleararen inguruan ez gara hasiko berban hitz egiten ez gara hasiko eztabaidan, baten bat zerretu ikungalako igual baita gogoratzarekin ere. Hortxe Zarauztarrak eta urrutiago ditugunez itxurosoago, hemen ezin izan dugu ikusi lehendabizikoan izan dituzten arazoak, ez dut ustez lehendabizikoan aipatu dugu haizeak arrotz jotzen zuela gogor eta haizearen indar horrek ere ez diela errestasunik eman. Ziabogari ekiten hortxe Getariarrak, pixkana, orain kontuz, ibili beharko dira, ze haizea kontrain izan da baliza behar bezala utzi alizateko, bai, itxuraz, arrazonik gabe egin dute bere maniobra, eta guazen ikustea. Zarauten denbora, 4:57, Getarian denbora 5:20. Alde haundi xamarra, 23 segundo, hain zuzen ere, bi ontzien artea. 4:57 Zarautz, eta Getariak 5:20 denbora behar izan bai dute bigarren maniobra burutu, bete ahal izateko. Aldeak gero eta zabalagoak ondorioz. Azken luzeari, 3. luzeari ekin diote, eta ez dakit eroso, behintzat sailkapenari dagokionez bai, eroso Zarauztarrak, eta lehen izan duten kaltearen pareko ez da izango, baina behintzat laguntza izango dute. Azken luze honetan lanean ditugun bi ontziak, lanak aurrera eraman alizateko haizeak bultza egingo bai die. 23 segunduko aldea, Zarauztarrek, lehendabiziko postuan, berak amaituko dituzte lanak, zeru eta lurran nazten ez badira eta ez dirudi. Hori esateko arrazoiak egon ditezkenik. Hortxe, Zarauztarrak jo eta zu azken txapan sartuta. Momentu da hortxe. Lanak amaitzen, 4:57 Ziabogan, talde hori bai zabaltzea lortu dute zalantzarik gabe, amaitu dituzte bere lanak 7 minutu eta 8 segunduko behin-behineko denborarekin. 7 minutu eta 8 segundo, eta luze xamarrek egiten ari zaie
bigarren postuan amaituko duten Zarautzen denbora, getariarrek. 7-12. Bueno, nonbait kronometroekin badago arazotxoren bat, 5-12. Ezin da izan, 7 minutuko denbora markatu bai dute, baina zen megafoniatik entzun dugun denboraren arabera, aldeak daude. Hortxe, getariarrek ere amaitu dituzte bere lanak, 45 behin-behineko denbora, berriro gogoratu, 45 segundu gehiagoko denbora markatuz. Berehala eskainiko dizkizugu epaienak. 7-56. 7-56. Zarauztarren denbora. Ez dakit nik. Hortxe, horiek bai denbora fidagarriak. Zarauztarrek 7-12. 7-56. Getariarrek markatutako denbora. Garaipen sendoa, zalantzarik gabe. Zarauztarrek 7 minutu eta 12 segunduko denborarekin markatutakoa, eta hori izango dute begitik jotako erreferentzi bezala urrengo txandan irtengo diren lau izan ditugu, baina lau izango ditugu urrengo txandan. Leian, San Juan lehen kaletik, bigarrenetik San Pedro Orio hirugarrenetik, eta Ibaika laugarren kaletik. Gogoratu Mutrikuk lortu duela infantil mailako aurren mailako emakumezkoen mailan garaia izatea, eta aurren mailan gizonezkoetan, mutiletan, Oriok lortu duela garaipena, eta bide batez Gipuzkoako txapelketa aurrengo txandarako ontziak prestatzen hasiak ditugu, eta horrei ere berehala ekingo digu. Promesa mutilen txapelketa jolastuko da, lehenbiziko kaletikan San Juan, bigarren kaletikan San Pedro, hirugarren kaletikan Orioa, eta herritik gertuen dagoen kaletik irtengo dira. Ez dakik horrek bere eragina izango ote duen ez geratzen da herria behintzat arraunlariek ondo entzun, herritarren oihuak entzun eta bultza jasotzeko moduan. 1500 metroko eremuan arituko dira hauek ere, eta ontziak prestatu eta bere lanari ekin ahal dioten. Itxuraz, kanpoalde horretan haizeak zertxo bait gehiago, eragozpen gehiago sortuko ditu, ze kosta egite zaie, ontziak behar bezala lerrokatu aliz, eta ikusten duzue elkartutako jendetza, eta seguru nago, goiza aurrera joan ala, hainbat estropada izango direnez, gero eta jende gehiago izango dugula, gainera eguraldia altxatzea egin du, eguzkia gero eta gehiago eta nabarmenago berotzen ari zaigu, eskertzen dugu. Izean goiz izan dako guztialdiaren ondoren, motorrean etortzeko ausardia izan bai dugu. Ausardiak batzutan ordaindu ere egiten dira, eta espero dezagun katarro handiren batekin ez ordaindu beharra izatea bintzat. Pixkana ikusten ditugu, batzuk epaien aginduetara nola ditugun, eta haizea berrirore gora, eta berrirore diot, kanpoalde horretan, lezo aldetik, lezotik gertuen, horretatik, arrenderiatik gertuen dagoen irtera puntua izango da, kaso honetan, beste txandetan, ziabogako balizak diren horietan, irterakoa izango da, eta arazotxoak izango dituzte ontziak behar bezala lerrokatu, eta behar bezala mantendu ahal izateko. Batzuk itxuraz hobeto moldatzen ari dira besteak baino. Bai, ez da benak eskatuko ditu berehala epaileak.
bandera gorria jetxita, irtera emango zaio bigarren txanda honi. Gogoratuko dugu berriro ere, denbora dugunez, San Juan izango dugu lehen kaletik, San Pedro bigarrenetik, Orio hirugarrenetik eta Ibaika laugarren kaletik. Gaurrean dugun pantailatxoan kokatuta dauden ontziak nahiko lerrokatuak ikusten ditugu, baina jakina. Hemen epailea izango da, behar bezala eta metro bakarra alde batera edo bestea utzi gabe iezkoa eman behar duena. Ez da txaheltzen, irtera puntuan kokatzeko ahaleginean ditugun azkenak eta hortxe ikusten dut. Berehala eman ahal izango zaiola bigarren txanda honei irtera, promesa mailako gizonezkoen Gipuzkoako txapelketa jokoan. Bai, erreferentzia ez da zuzena, epaileak erreferentzi garbiago eta zuzenagoa dauka, ontziekin lerrokatuta erabat izango baita, baina itxuraz behintzat eta hemendik jasotzen dugunaren arabera irtera hartzeko moduan ikusten ditugu lau ontziak. Gogoratu lehengo txandan zarauztarrak izan ditugula nagusi, 7-12 denbora markatuta. Eta naizea berrilore gora. Berotzen digun eguzkiak ere ez du nahikoa berotzen eta frasko hori nabaritzen da. Ederki babestuta etorri bagara ere. Bueno, ontziak. Hortxe bai, bandera gorria, ja! Hasi zaigu. Gazte, promesa mailako gizonezkoen bigarren estropada dijoazen, San Juan kaletik, San Pedro bigarrenetik, Orio hirugarren kaletik eta Ibaika laugarren kaletik. Leia estuan eta ara goitik dronarekin daukagun ikuspuntu zoragarri hori eta gauzak desente parekatuta, lehen metroetan normala den bezala, ez da? 20 segundua jakina igaro dira, oraintxe 30 segundo ere igaro dira hasiera eman zaionetik, estropada gera ezina 20 segundu horretatik, eta hemendik aurrera dituztenak eta bi eman erabili beharko dituzte. Haizea alde momentu honetan sendotzearen itxura behintzat ikusten diogunean, palka txikiarekin ere ikusten ditugu ontzi batzuk, xaplanarekin, txapitolarekin, eta zipristinak eta barrura ez sartzeko helburuan, baina gehiegi altxatu gabe, ze haizearen aurka gaurkoan danak nabarituko lituzkete. Bale, minutua ederki igaro dute, eta nik esan nuke bigarren kaletik dijoazen, hirugarren kaletik barkatu, dijoazen Oriotarrak. Ditugula estropada buruan. Gero hemen ere perspektiban ikusten ditugu kaleak eta batzutan engainagarriak ere izan daitezke, baina nik nahiko sendo ikusten ditut, edo bintzat ala iruditzen zait, lehen postu horretan, hirugarren kaletik ditugun, Oriotarrak gogoratu, kaleak errespetatu behar direla, behinta berriz gogoratuko dizuegu baspa ere gerta bai daiteke, kale sartu beharreko kaletik ez sartuta, bagero arazoak izatea, bai. Aipatu dugu Oriotarrak aurretik zetozela, eta bai esatu dezakegula. Oraintxe 2 minutuak igalo dira, Ziabogan haizea kontra izan dara ja lantxokuna egin dute, 2 minutu eta 6 segundu behin-behineko denbora, eta bigarren, hirugarren eta laugarren posturako aldeak oso estuak. San Juan darrak oso ondo irten dira Ziabogatik, lehen kale horretatik, nik esan nuke ondoren San Pedro, eta laugarren postuan Ibaikako ditugula. Berehala, denborak ikusi ahal izango ditugu, eta iruditzen zait Oriotarrek hobetu ahal izan dutela lehen luzean Zarauztarrek markatutako
denbora hori. Eta estropada aurrera joan ala, Oriotarrek sendotasun hori baiestatzen ari direla, eta orain haizearen kontra, lehen aipatu dugun modu berean, galtzak betelan. San Juan, bi Zedro bederatzi, San Pedro bi Amar, Orio A bi 0-5, eta Ibaikak bi 12. Bueno, ez dakit entzunali izan duzuen hor, baina orain ikusi bai. Eta denborarik onena 2 minutu eta 5 segunduko denborarekin Oriok markaturikoa izan dugu. Eta San Juan eta San Pedroren artean segundo bakarra, San Juan bi 9, bi 10 San Pedro eta Ibaikak 12, bi 12. Segunduko denbora markatuta barkatu, 7 segundo gehiago behar izan dituzte Oriotarrek. Baino, aldeak ez dira horren zabalak, baina bai adierazgarriak, eta Oriotarrek lehen paladatik erakutsi dute, frogatu dute, oso sendo ekin diotela gaurkoari, eta bigarren eta hirugarren eta laugarren posturako gauzak oraindik ere erabakitzeke, gehien bat bigarren eta hirugarren postu goietarako, bi pasaitarren arteko borroka horretan, baina oraindik ere beste bi luze, beste luze eta erdi, bete beharko dituzte, eta gauzak ondorioz erabakitzeke. Zarautzek 4 minutu eta 57 segunduko denbora markatu du lehengo txandan, eta hori izango dute Oriotarrek eta baita beste taldeek ere begitik jota, hobitu beharreko denbora bezala, baina sendo. Eta ikusten ditugu Oriotarrak lehen postu horretan. Minutu erdinen bueltan, izan beharko genituzke bigarren ziaboga puntu horretan, hortxe bai. 57, behin-behineko denbora bezala aipatuko dugu Oriotarrek eginikoa, eta desente hobetuz Raustarrek lehengo horretan eginikoa. Ja San Juandarrak San Pedrotarren gandik desente aurretik, eta, bueno, bigarren posturako ez dakit lehia egon diteke, baina behintzat iruditu zait zertxo bait hurbiltzea lortu dutela San Juandarrek. Guazen ikustea, azken luze honetan zer eskaintzen diguten bigarren ziabogako denborak jasotzen ditugun, bitartean guk behineko denbora eskaini bai dizuegu hirugarren ziabogan, eta zer eskaintzen digun azken luze honek, San Juandarrak jo eta zu datoz, ahalegin bizian, eta orain kaleek bere eragina ere izan dezakete haizea alde daukaten honetan, baina nik behintzat sendo xamarri guztan ditute Oriotarrak. Guazen denborak. San Juan 4:45, San Pedro 4:51, Orio A 4:18, eta Ibaikak 4:50. Hortxe dituzue denborak, eta Oriotarrek 4:18ko denborarekin sendo ikusi ditugu. San Juandarrak 4:27 segundu gehiago behar izan dituzte. San Pedro hirugarren 4:51ko denborarekin, eta 4:26ko denborarekin laugarren postuan Ibaikakoak. Alde erosoa esango dugu, kakotxarteko erosotasun horretan, 7 segunduko alde hori bateretan alde esangoratsua baita, baina argi dago San Juandarrak ez dutela etxitzen, bueno, ez da besteak ere, baina San Juandarrak hortxe begitik jota eta alegin bizian azken metroetan, baina nik uste dute Oriotarrak lehendik ere lortutako alde horrekin eutxiko diotela zaletuen biba eta oiuak, 6:50 behin-behineko denbora, 6:50 Oriotarrek behin-behineko denbora, San Juandarrek ere amaitu dituzte bere lanak, 8 segundo gehiago behar izan dituztelarik. San Juandarrek lortu dute nola baite eustea, eta azken luzean San Pedro eta amaitu dituzte, barkatu, Ibaika eta San Pedrok eta Ibaika hirugarren eta laugarren postu horietan. Zalantzarik ez dagoena zera da, lehendabiziko postuan Oriotarrek amaitu dituztela bereranak, eta bigarren postuan San Juandarrak zailkatu direla. Berehala,
Gipuzkoako txapelketako, promesa mailako txapelketako emaitzak eskainiko dizkizuegu. Garaipen sendoa, iruditu zaite Denborak Lor San dutela. Juan, 6:57. San Pedro, 6:11. Orio A, 6:50. Orio A, 6:50. Da Ibaika, 6:14. Bueno, ikusten dituzu, hor emaitzak, Orio garaipen sendoa nola lortu duen, San Juandarrak biak izan dira, 7 minututik gestea lortu duten bakarrak, 7 segundora, hortxe, lehen aipatu bezala, 6:57ko denborarekin, San Pedro hirugarren 7:11ko denborarekin, 21 segundo gehiago behar izan dituztelarik, eta segundotxo batzuk gehiago behar izan dituzte lanak amaitzeko Ibaikakoak laugarren postuan. Ondorioz, Orio, gizonezkoen infantil mailan gertatu bezala, Gipuzkoako txapelketa lortzea erakarri dute, edo lortu dute maila honetan, promesa gizonezkoen maila honetan 1500 metroko eremuan lehiatzen duten honetan, ondoren, emakumezkoen mailari ekingo zaio lehen txandan, Getaria, Ibaika eta Hernani izango ditugu 2, 3 eta 4 kaleetan hain zuzen ere, eta ondoren Tolosaldea, San Juan, Zumaia eta Mutriku bigarren txandan. Ea ez den askorik luzatzen bigarren txanda honen. Barkatu, beste maila honetan izango dugun estropada, promesa mailako emakumezkoen mailari buruz ari bai gara, Gipuzkoakoak amaituta, Gipuzkoan aipatu Oriok garaipena oraintxe lortu ahal izan duela, ikusi ahal izan duzue zuzenean Gipuzkoako txapelketako emankizun honetan. Eta ea, estropada eremua ere ederki ikusten duzue, pixeleko laguntrebek eginiko lanari esker, referentzi bezala ere iruditzen zait eskertzekoa dela, Pasaiako kai honetan zertxo bait gehiago ezagutu ahal izatea eta referentziak jaso ahal izateko ahal egin horretan. Ea ontziak lerrokatzen hasten diren eta guk ere jarraituko dugu gure kontakizunarekin berehala. Hemendik 4 minutura Federakuntzako saria neska promesak
Getaria bigarren kaletikan, Ibaika hirugarrenetikan eta Hernani laugarrenetikan. Bueno, goiza pixkana aurrera doa, eta gu ere horretan, alegintzen ari gara gure kontakizunean. Promesa mailarekin jarraitzen dugu, baina urrengo bi estropadak emakumezkoen mailako estropadak izango dira. Gizonezkoetan gogoratu oraintxe ikusi dugun moduan hori lortu duela garaipena, eta irtera hartu dute. Getaria bigarren kaletik, hirugarrenetik Ibaika eta Hernani laugarren kaletik. Eta 1500 metroko eremuan, berriro gogoratu, Lezo aldetik gertuen dauden baliza hoietatik, Ziabogako baliza hoietatik, denok ulertu dezazuen irtera hartu dute, 20 segundoak igaro dira, bai, inolako arazorik gabe, estropadakera ezina dugu, eta hortxe ikusten ditugu bere leian, emakumezkoen promesa, mailako ontziak, lehiakideak hain zuzen ere, eta nik esango nuke getariarrak, izan daitezkela momentu honetan estropada buru, baina gerturatzen dijoazen neurrian hori baiestatu eta zehaztu izango dugu, eta Ziaboga eman bezain pronto, baita referentzi zuzenak ditugularik. Alboetako bikaleak itxuraz nagusi, Getaria eta Hernani eta Getaria, eta Ibaika zertxo baita atzeratuagoa ikusten dugu. Lehen luzenoetan minutu eta erdi igaro denean irteera hartu dutenetik. Gero eta gertuago gu gauden kokagune honetatik minutu erdi inguruan izango ditugu Ziaboga puntuan, eta ea nola moldatzen diren, haizeak behera egin du nabarmen, eta itsasoak ere itxuroso gai barruan dagoen estropada eremunetan eguzkia nagusitzen ari den honetan. Ia 2 minutu igaro dira irtera hartu dutenetik, eta Ziabogako prestatzen berehala ikusiko ditugu emakumezkoen promesa maileko lehen txandan ditugun ontziak, eta hortxe laugarren kaletik ditugun hernaniarrak. Luze! Hortxe, ja, egin dute bere Ziaboga. Getariarrak ere hortxe, ja, hauek ere egin dute berea. Eta Ibaikakoak, azken paradak, hortxe ontzia gurutzatuta, hortxe, ja, egin dute hauek ere berea. Hernanikoak ondorioz lehen da biziko postuan, eta berehala eskeniko dizkizuegu erreferentzi epaileek emandako denbora horiek. Hauek bitartean berean jarraitzen dute eta eskertuko dute bai haizeak behera nola egin duen
gozatzea momentu honetan gozatzen ariko bai dira lehen txandetakoekin alderatuta. Estropada nahiko erabakita ez dakit ezan diteken, baina, bueno, postuak desente kokatuta, behintzat. Hirugarren postuan Dijoan Ibaikarekin ez da inolako zalantzarik. Hortxe ditugu denborak, Hernanik 2:22, 5 segundo gehiago Getaria hirugarren eta 2:34 denborarekin 12 segundo gehiago izan dituzte Ibaikakoek. 2:22 Hernanikoek markatutako denborarik onena maila honetan. Bigarren luze, erdi puntu horretara hurbiltzen ari dira eta ez dirudi aldaketa handirik dagoenik. Postuak nahiko erabakita eta gogoratu ondoren beste lau ontzik lehiatuko dutela promesa emakumezkoen maila honetan. Tolosaldea lehen kaletik izango dugu, San Juan bigarrenetik, Zumaia hirugarrenetik eta Mutriku laugarren kaletik. Ara, arraunarien lana zeinen ondo jarraitu daiteken gaur eguneko tresneri hauek, dronek eskaintzen diguten ikuspuntu horretatik. Arraunaz gozatzeko moduko imaginak bai dira. Gure iritzia palean jakina. Estropadaremoko 3 laurden bete dituzte eta denbora gutxian minutu erdiren bueltan edo ziaboga puntuan izango ditugu txanda hontan ari diren 3 ontziak. Gogoratu Hernani izan dugula lehen ziaboga puntu horretan erreferentzirik onena markatu duen ontzia eta eusten ari zaiote hortxe, nik uste dute gugaten kokagune honetatik bintzat ikusten denaren arabera, egin dutela bere maniobra, eta ondoren lehenkaletik, ja, hauek ere egin dute berea getariarrek bigarren postu horrei eutxita, eta Ibaikakoak gurutzatu dituzte, baina oraindik ere ziabogarako zertxo bait behar dute. Suposatzen dugu Ibaikakoak ziaboga bezain pronto, hortan ari dira obreretako neskak. Hortxe, ja, nik uste dutekin dutela. Eta berela, jasoko ditugu epaiek eskainitako denborak, 3 ontzi hauek markatutako denborak hain zuzen ere. Ibaika A, 5:21. Hortxe dituzue denborak. Eta lehen da biziko postuan Hernaniko neskak, 5:23, 5:47, hirugarren postuan Ibaikak, Getaria bigarren postuan 5:31 denborarekin, eta aldeak ez dira zabaldu, edo ez gehiagi Hernani eta Getariaren artean, hain zuzen 8 segunduko aldea 7 ziren lehen da biziko ziabogan markaturikoak. Hirugarren, azken luzean sartuta ditugu 3 ontziak, eta ikusi behar, lortuko ote duten Getariarrek alde hori laburtzea, baina hasieratik nik uste dute nahiko sendo ikusi ditugula, eta alde horiek mantendu nola egin diren bigarren luzean ikusita, Hernanik lortu dezakela txanda hontan, garaile izatea eta gaurko orain arteko denborarik onena markatzea. Laugarren kaletik datozen Hernaniarrak. Azken txampan berehala izango ditugu. 7 minutu eta erdi bete dira estropadaria zera mantzaionetik. Haizeak aipatu behar dugu bai desente behera egin duela, eta guztiok eskertuko dugu, baina gehien bat lanean ditugun taldeak. Hortxe azken 3 paladak
Ja, amaitu dituzte bere lanak, behin-behineko denbora 8 minutu eta 2 segundo. Eta getariarrak bigarren postu horretan. Ja, hauek ere amaitu dituzte bere lanak bigarren postuan. Espera que acabe. Ibaikakoak oraindik ere metrotxo batzuk falta dituzte. Txoin pizkat, zukatu arte. Azken metroak, hauek ere azken txampan erritmo zetxo bait bizitzen. Ahalik eta denbora gutxien galtzeko helburuarekin. Ja, amaitu dituzte hauek ere bere lanak, 44 segundo gehiago behar izan dituzte hirugarren postu horretarako. Ea denborak berehala jasotzen ditugun, eta jakingo dugu hurrengo txandako ontziek zein izango duten hobetu beharreko denbora. Denborak, Ibaika Getariak 8:13, Ibaika A 8:46, eta Hernanik 8:02. Gaurko orain arteko denborarik onena, eta 11 segundo kendu dizkiete bigarren postuan sailkatu diren getariarrei. Aldea pixkana, luzez, zabaltzen joan dira, zabaltzea lortu dute, eta, bueno, balantxukun egin dutela, ez da inolako zalantzarik, eta zoriondu beharreko emaitza lortu dute 8 minutu eta 2 segunduko denbora hori markatuta. Ontziak prestatzen hasiko dira berehala, itsasoko epaileen aginduetara jarrita. Tolosaldearen kaletik, San Juan bigarrenetik, Zumaia hirugarrenetik eta Mutriku laugarren kaletik, Promesa emakumezkoen mailako Gipuzkoako txapelketarako estropada baliagarria izango den hori lehiatu ahal izateko. Eta amaitu berria dugun lehen txandan, Promesa emakumezkoen mailako lehen txandan, Hernanik lortu du gaurko denborarik onena, orain arteko denborarik onena markatzea. 8 minutu eta 2 segunduko denborari esker. Errepikapenean hortxe ikusten dituzue bata eta besteen nondik norakoak, eta horrekin ere gozatu dezakegu. Hemendikan 5 minutura, Promesa neskan txapelketari Entzun duzue, emango dio hasiera. 4 minutu gehiago behar izango dituztela epaileek, antolakuntzak hurrengo txandari ekin ahal izateko, berehala jarraituko dugu zuekin. Eta Mutriku laugarren kaletikan. Gogoratu bakoitza bere kaletikan sartu behar dura.
Zerbait behar dezue utzi. Zerbait behar. Bueno, hemen txartara raitzen dugu, eta gu ere epaileen aginduetara, inolako zalantzarik gabe, eta txandaria zera ematen zaio bitartean, pasaia inguru honetako imagin eta, gauza ikusgarri batzuk ere erraitu izan dituzue baita tetxoak itxasoan igerian ere. Katuak izaten dira, internet bidez askotan ikusten ditugunak, baina hemen pasaian ateak eta kaiaren eta itxasoaren inguruko aberetxoak. Eta abereak ez lanerako prest ditugu gure arraunlariak emakumezkoen mailan ari gara. Promesa mailako bigarren estropada, Tolosalde lehen kaletik, San Juan bigarrenetik, Zumaia hirugarrenetik eta Mutriku laugarren kaletik. Hernanik lortu du lehen jokatutako txandan denborarik onena, 8 minutu eta 2 segunduko denbora markatuta, eta ontzi Erniko larrokatuak ikusten ditugu. Bandera gorria, hasi zaigu, bigarren estropada hau. Promesa mailean gizonezkoak izan ditugu, gizonezko eta noriotarrak izan ditugu garaie, eta emakumezkoen bigarren txanda ere leia jokoan, eta 20 segunduak igaro dira, estropada gera ezina dugu hemendik aurrera. Gertatzen dela ere, Tolosalde lehen kaletik, San Juan bigarrenetik, Zumaia hirugarrenetik eta Mutriku laugarren kaletik. Eta, alde laburrak, oraindik ere denbora gutxi igaro baita irteera eman zaionetik. Berrirore haizearen indarraz eta abiaduraren aipamena egin behar dugu. Zertxo bait gora egin ote duen susmoa badugu, baina ez lehen izan den haize arrotz eta deseroso horrekin parekatu daiteken haizerik. Eta itxuraz, Pasaialdeko, San Juan aldeko kaletatik datozen ontziak izan ditezke, agian, abantaila pixka bat kentzen dietenak bere aurkariei. Hala, joango dira guzti horiek argitzen, gogoratu lehengo txandan, Hernanik lortu duela denborarik onena markatzea, zeratik berak izan ditugula estropada buru, eta guk daukagun referentziaren arabera agian izan diteke kasu honetan bigarren kaletik datozen San Juandarrak zertxo baita aurretik izatea. Bigarren posturako agian gauzak zertxo baita parekatuagoak, baina guk albos kokatuta gaude, estropada eremu hau San Pedrotik jarrita zailtasun hori ere badu erreferentziak hartzeko Baziaboga barruan egon arte ia engainagarriak izan bai daitezke. Bai, eta hortxe ikusten ari gara, laugarren kaletik datozen Mutrikuarrak itxura, baina zertxo bait gertuago ere badaudela. San Juan darrak lehen da biziko postuan, San Juan, eta gauzak ez du gehien bat, hirugarren eta laugarren postuetarako. San Juan darrak aurretik, arrokeria hundirik gabe, baina aurretik ikusi ditugu, eta Mutrikuarrak bigarren postuan, eta borroka ez du Tolosaldea eta Zumaiaren artean. Aldeak alata guztiz ere ez dira bat ere zabalak, eta arrokeri gutxi paladaz palada jarraitu berko dute bere jardunean. Txanda hontan ditugun ontziak berehala
erreferentzi eta denborak jasoko ditugu, denbora epaiek eskainitako denborak. Lehendabiziko postuan Ziabogan San Juandarrak izan ditugu hortxe. San Juandarrek 2:13ko denbora markatu dute, bigarren Mutriku 2:16, 3 segundu gehiago, beste 3 gehiago 2:19ko denborarekin Tolosaldea, eta Zumaia laugarren postuan 2:20ko denborarekin. San Juan estropada buru 2 minutu eta 13 segunduko denborarekin, baina bai, ikusi entzun ahal izan duzuen moduan, arrokeri haundirik gabe zelau ontziak 7 segundoren bueltan bai ditugu. Bueno, lehengo txanda baina desente parekatuagoa, orain jarraitzen ari garen bigarren hau, promesa mailako Gipuzkoako txapelketa jokoan, bigarren luzean sartuta lau ontziak, 3 luzetara jokatzen den estropada, 1500 metroko eremuan, eta lehendabiziko erreferentzia baliagarri horretan, eta desente, bueno, hobetuz, lehengo txandan lanik markatu duen denbora. 2:13ko denborarekin lehen postuan, bete bai dituzte lehendabiziko 500 metroak, San Juango neskek. Bueno, kaso honetan iruditzen zait baita, ez direla zarretuko batelerak, hauei ere deitzen badiegu, Pasai Donibaneko batelera famatu, haien ondorengoak. Eta enago bakarrik aipatzen urte batzuk direla ikusi genituen nagusitasun erabatekoa izan zuen trainerua, baizik eta benetako batelerak izan ziren historiko haiek. Eta bestela Napoleonen soldadoei galdetu, histori esanguratsuak bai daude. Bueno, goazen guk historiak alde batera ustea, ze historia egiteko prest ditugunak, historiak Gipuzkoako txapelketa lortuta, jakina, txanda hontan ditugun laguntziak, hortxe, ikusten dugu gurutzatuta, San Juango ontzia, Xabal Xamar joan zaila eta guztiz ere metro batzuk oparitu dituzte, baina eske kanpoalde horretan dagoen haizeak gauzak mugimenduak ziurtatzea behartzen ditu lanean ari diren ontziak. San Juandarrak lehendabiziko postuan, Mutrikukoak bigarrenean, berehala eskainiko dizkizuegu denbora baliagarri horiek, epaiek eskainiko dizkiguten eskaini bezain pronto, baina San Juandarrak sendo ikusi ditugu bigarren luze honetan ere eta aldea zabaltzea, areagotzea lortu dutela iruditzen esatea, ez dela ausardia handiegia eta sendo eta gogotsu ikusten ditugu. Hortxe, denborak 4:48, 5 minututik beherako denbora bakarra San Juandarrak lorturikoa izan da, Mutriku bigarren 5:7 eta 5:8 alde estua bigarren posturako Tolosaldearekin eta laugarren postuan Zumaiarrak 5:19ko denborarekin, 4:18 denborarik onena, San Juandarrek lortutako denborarik onena, eta nagusitasun hori sendotzen ari direla ez dago zalantzarik. 8 eta 9 segundo kentzen bai dizkete bigarren eta hirugarren postuetan sailkatutako ontziei. Azken luzean ikusten ditugu, eta referentzi bezala iruditzen zait baita nahiko esanguratsua badala, 5 minututik behera denbora markatzea lortu duten txanda hontako ontziei dagokionez lortu duten bakarrak izan ditugula lehendabiziko postuan iritsi diren San Juandarrak. Azken luzearen erdia ere bete dute, eta gaurko garaipen honekin daramaten aldearekin gozatzen amaitzen ari dira bere lanak San Juango Pasai Donibaneko promesa maileko neskek. Hortxe, ja, amaitu dituzte bere lanak 7 minutu eta 27 segunduko denborarekin, ja, 8 segundo, gehiago behar izan dituzte, ja, aldea zertxo baite gehiago behar izan dute Tolosaldeko neskek, hirugarren postuan amaitu dituzten
lanak amaitu dituzten Tolosaldeko neskek. Garaipen sendoa lortu dute San Juan Darrek 7-27ko behin-behineko denbora horrekin, ja. Laugarren postuan amaitu dituzte bere lanak Zumaiarrek, eta garaipena lortu dute San Juan Darrek berehala denbora epaiek, eskainitako denborak eskainiko dizkizuegu. Ospatzen, elkar bezarkatzen ikusten ditugu San Juango promesa maileko neskak. Bai, erkiari dira ospatzen, eta ez da gutxiagorako Gipuzkoako txapelketa bat irabazita. Eta gainera, San Pedro antolatuta bada ere, Pasaian hain zuzen ere. San Juan, zazpi, denbora horiek, berehala eskainiko dizkizuegu. Zazpi, 57, eta Motrikuk zazpi, 30. Zazpi, 34 Motriku. Berriz izango dut, Tolosa zazpi, 38, San Juan zazpi, 26, Zumaia zazpi, 57, eta Motrikuk zazpi, 34. Bueno, entzun duzu eta ikusten ari zarete, lau ontziek lortu dutela 8 minututik berako denbora markatzea, denborarik onena San Juan Darrek 7-26ko denborarekin bigarren postuan Mutriku sailkatu da, eta aldea gainera azken luzen mantentzea lortu dutelarik. Eta ondoren Zumaia, ondoren Tolosaldea sailkatu da, 4 segundu gehiago behar izan dituztelarik, 3. postuan eta 4. postuan Zumaia 7-57ko denborarekin. San Juan Darrak, Gipuzkoako txapeldun emakumezkoen promesa mailan. Zorionak! Ondoren, juvenil mutilen txapelketa jolastuko da, lehenbiziko kaletikan Getaria, Zumaia 2. kaletikan, San Pedro 3. kaletikan, eta San Juan 4. kaletikan. 5 minutu gutxi gora bera, hasiera emateko. Gogoratu, bakoitza bere kaletikan sartu behar dula.
Bai, Irtera eman zaio juvenil mutilen txapelketari, lehenbiziko kaletikan Getaria, bigarrenetik Zumaia, hirugarrenetik San Pedro eta laugarrenetik San Juan. Bat, bi, hiru. Bueno, etentxoa hartu behar izan dugu, baina hemen etenik gabe, 5 minutu bat atzeratuko zela, baina azkenean gogotsu. Eta lanean ditugu, minutu eta erdi betetzear Gipuzkoako gizonezkoen txapelketari, juvenil mailan txapelketari ekin zaionetik, eta hemen txanda bakarrean izango ditugu. Eskerrik asko, Elias, Euskadiko Federazioko talen, Gipuzkoako Federazioko. Eta epaile jauna ur botiltxo ekarri digu, eskertzekoaz, orain arte bakarrik egon gara, baten bat iritsi berzuen gurekin gogoratzeko, berehala agurtuko dugu txanda jokoan, eta Ziabogatik gero eta hurbiliago ditugun bitartean berehala ekingo diote, eta Ziaboga aipatuta berehala ekingo diogu Elias Arruebarrenarekin solasaldi txiki bateri. Gauzak oso parekatuta eta arrokeri gutxi. Ea epaiek eskainiko dizkiguten denbora horiek zer dioten, baina argi dago lehia estua, juvenil mailako lehen txanda hontan ikusten, gozatzen, ari garena. Ea denborak berehala jasotzen ditugun, baina polita eta parekatu doa bai. Esango nuke orain arte ikusi ahal izan ditugun estropadetan parekatuena izan dela. Behintzat, lehen da biziko luze honetan ikusi ahal izan duguna. Getariak 2:14, Zumaiak 2:13, San Juan. Ba, ikusten duzu, 2 segundoren bueltan lau ontziak, San Pedro eta San Juan 2:11ko denborarekin markatu dituzte denborarik onenak, hirugarrena Zumaia, baina 2 segundora, 3 segundora Getaria. Elias Arruebarrena jauna, eguerdion oraindik, ez da? Bai, eguerdion. Eguerdion, eta gainera momentu honetan ederra dago, ni etorri naizenean bustialdi polita jaso dut, motorrean etortzea ausartu naizelako, baina, olakoak gertatzen dira, ausardia pixka bat daukasunean. Kontu gureak alde batera utzi behar ditugu, Gipuzkoako beste txapelketa bat, eta gainera berriro ere, arrauzaletuei eskaintzeko esfortzua egin duzue eta internet bidez, YouTube bidez, jarraitu dezakete estropada, eskertzekoa, zalantzarik gabe Gipuzkoako Federazioari, Euskadiko Federazioari,
Eta zirutzen zaizu, ikusten ari garen hau. Bai, egia esan, zu hasi ezun moduan, gaurko eguraldia pixkat kaskarra zirudien, baina, egia esan, aizetxu, baina eguraldia ondo eguzki atera zaigu, eta justo momentu honetan, juvenilen mailako estropada honetan, ikusten ari gara, nahiko parekatuta dabiltzala, eta, nivel handiko txanda bat ikusten ari gara, ezta? Bai. Aipatu dut, orain arte ikusi ditugun estropada guztia kontuan izan da, parekatuena izaten ari dela, oraintxe bigarren ziabogan izango dugun ziaboga eta estropada hau, lan erdietan, itxuroso, aldeak zertxo baita areagotu egin dira, baina harrokeri gutxi, lehendabiziko eta bigarren posturako hortxe San Juan eta San Pedro, segundo baten bueltan, hirugarren postuan Getaria hortxe ziabogan ere ikusten ditugu, eta Zumaiarrak ere laugarren postuan, baina lehendabiziko posturako alde benetan estuak, bi segundura ez dute uste iritsiko denik elkarren arteko aldeak, gero saltotxoa daugo, eta hirugarren eta laugarren posturako urruti ez badaude ere, alde pixka bat, naiz eta lehendabiziko kaletik ikusi dugu Getariak oso lan txukun egin duela, eta lehen posturako lehia horretan jarraitzeko ahaleginak eta bi egiten ari direla, Pasaiako bi ontzi hoiengandik alik eta gertuen mantendu ahal izateko. Elias? Bai, pixkat, atzoko berdin ikusten ari gara, ezta? Atzo bai San Pedro eta San Juan, beraien artean azkenean helmugan 3 segunduko tartea izan zuten, eta hor ere, nor baino nor, hor da biltza. San Juanek 4:28, segundotxo bat gehiago San Pedrok 4:29, ondoren Getaria 4:15 demorarekin 7 segundo gehiago behar izan dituztelarik, eta Zumaia 4. postuan 10 segundora San Juan darrengandik. Baina lehendabiziko posturako argi dago lehia bizia dagoela, eta oraindik ere Getariarrei itxaropen pixka bat emango diogu bere traineruaren antzera, esperantza, ze hauek ere lehendabiziko postutik ez daude urrutiegi. Ez, orain hemen lanerditan, 7 segundu, oraindikan estropada bakagu, eta aleginetan jarrituko dute, seguro. Aizu eta eskertzekoa, naiz eta gure esku ez dagoen, haizeak behera egiteaz, ez lehendabiziko txandetan, benetan arrotza izan da haizeak kontra zutelarik lan horreiekin alizatea. Bai, nik uste infantil mailako estropadak ikusteko, haizea oraindikan ez dula oso gora egin, baina kadete o promesa egin, lanak izan dituzte aurrera juteko eta estropada burutzeko, baina egin dituzte beraleginak eta beraien lanak ere, eta oso ondo aritu dira baita. Eta tokatzen denean, eta tokatzen den moduan dantza egin behar da, eta kaso honetan haizearen aurka egin behar denean ere, horrei aurre egin behar zaio. Eta orain ikusten ari gara nola aurre egiten ari zaieten, Gipuzkoako txapelketarako lehian ditugun gizonezkoen mailako ontziak San Juan, San Pedro eta San Juan atzoko estropadan gertatu bezala hortxe, eta esango nuke San Pedroko lortu duela orain, epaiek esango digute, nork markatu duen denborarik onena, Getariak ere hortxe ikusten dugu, eta Zumaia, 4. postu horretan, azken paladaraino itxura guztien erabera mantenduko da lehia hau, Bai, antza denez 3. postua eta 4. bai markatuta daudela, eta ez beharrik ez baldin badago behintzat, 3. Getaria eta 4. Zumaia izango dira, baina hor aurreneko postuarekin hor ikustitugu lehian, bata besteren ondoan, eta... Jo eta zu! Bai. Jo eta zu! Eta palada bakarra ezin erlaxatu, naiz eta azken emaitzarako ez den baliagarria izango, baina ea ze denbora pasatzen dizkiguten 3. ziaboga hortan markaturikoak, baina hemen begirik endu gabe ikusten ari garena azken luze honetako lehia dugu, Azken luze honetako lehia horretan palada bateko aldea ikusi izango baita. San Juanek 6:50, segundu bat San Pedro aurretik, 3. postuan 7:0 bat Getaria 11 segundu gehiago San Juandarrak baino, eta Zumaiak 7:9, 19 segundu gehiago behar izan dituztelarik San Juandarrek baino. Baina horiek erreferentziak besterik ez dira, hemendik aurrerakoak izango bai dira, baliagarriak, Gipuzkoako txapelketan dako. Elias? Bai, nik esango nuke hor San Pedro gerra galanta ematen ari dela, eta ez dakit aurrera altu. Niri iruditu zait ziaboan, zertxo baita hobeto moldatu direla edo, eta aurretik ateratzea lortu ote duten, ondorioz orain arraunean erakutsi beharko dute bai batak eta bai besteak, nor baino nor dugun aurretik. Bai, hor goitikan ikusten ditugun irudiak, bai... Oso parekatuta. Bateleko tosta bat?
Ez dakit ba, hortxe. A ber, Bueno. Zirraragarria benetan, bueno, nona nabaritzen Elias ere epaia izan dugula. Izan dugula eta dela, oraindik. Bueno, gauzak argi utzi behar dira. A ver, San Pedro, San Juan, San Pedro. Bai, San Pedro zango nuke. Bai. Segundu batera ez da iritsi, baina ikusgarria, baina nik esango nuke San Pedro dugula Gipuzkoako txapeldun 2026 honetan. Bai, hemen 3. posturako Getaria, esan bezala, ja markatuta zegoen, 3. izango zutela, eta hor ja Getaria, eta Zumaia 4. postura. Eta orain arte izan diren estropadetan berriro esan behar dugu, alderik laburrenak izan ditugu 4 ontzien artean. Pixkat ikusten da nivela gora dijuala, eta berdintasunak ere, horren muga, San Pedro esango nuke, bere paliak zer esate duten, baina antza denez, San Pedro. Nik uste dut referentzi. Argi ikusten da bintzat. Hortan bintzat ez dugu lanka sartu, baina lasai oraindik ere kontakizunak geratzen baitzaigu, eta ni noizan behin aldarrikatu ere egiten dut hankasartzeko eskubidea. Elias, eskertzen dizugu estropada hau jarraitu izana gurekin, eta orain zure bete beharren arabera gurekin izate asko eskertzen dizugu, baina ez dizugu hemen katiatuko. Hemen gustora gabiltza. Eta babes pixka bat ere badugu, askorik ez, baina eskertzen da zuen laguntza ere, emanaldi hauetan, solaskidean eta ibiltzea, eta pixkat onera etortzerik ez duten entzako, irudiak eta kontakizuna eman alizatea. Seguru izan arrauntzaleek ikaragarri eskertzen dutela Gipuzkoako federazioak, Euskadiko federazioak, eta azken urtetan egiten ari zareten esfortzua estropadak leku guztietatik jarraitu alizateko. 9-0 denbora. 9-0 denborarekin San Juan darrak garaie. San Pedro tarra garaie. Eso. Ea? San Juan markatzen dute hor, baina... Behintzat gu dugun erreferentzia ikusita, baina hemen... Bai. Aizu, hola izango da. Hori jarritako emaitza, baina ez dakit. Igual hankasartzen izan dugu, ez dakit. Behar badakizu. Eta ni esaten behin asmatu dugula. Elmuga referentzia, aber horri paileek non hartu duten, ze normalean ez da justo boiarekin hartzen, ze aizearekin eta pixka eta aurrera edo atzera mugitu daitezke. Bai. Eta ez dakit nun hartuko zuten paileak beraien referentzia, eta behar bada zertxoa eta aurrera gongo litzaken da. Ez, behar bada ez, horrela behar du izan. Begira, orain zuzendu egitizugute denbora. Bueno, orduan berrirore. 9-3-83 San Pedrok markatu duen denbora, eta egunereko gutxi gehiago izan dituzte 9-4 denborarekin San Juan darrak 2. 3. postuan 9-27 denborarekin Getaria, eta Zumaia 9-30 denborarekin 4. postuan Azel Mugaratzea, eztabaida eta guzi, eta aizu, estropada gozatzeko modukoa, disfrutatzekoa izan dugu. Bai, oso nivel handikoa eta oso polita. Eta, nik uste, esaten den bezala zuzeneko gauzak izan direla, eta, noski. Oso azkar eta alik eta azkarren denborak emateko, eta, hor sartzerakoan, behar bada hankasartzeren bat edo egon zitekeen, edo... Bai, guk gure aleginak egiten ditugu, baita epaileek ere, eta izu, gora berak ere, sortu ditezke guztiok gara, aita eta amaren semeak, kontua kontu. Orain bai, San Pedro, Gipuzkoako garaie, aurtengo lehen txapelketa. Lortu dute San Pedro tarrek, San Juan darrak 2. eta 3. postuan Getaria. Zailkatu da gizonezkoen juvenil mailako estropadan. Ondoren, emakumezkoena izango dugu, eta bertan Ibaika izango dugu lehen kaletik, Tolosaldea 2. Zarautz 3. kaletik, eta hemen ere San Juan darrak izango dira leian, 4. kaletik. Berriro aipatu behar dut, estropada ikusgarria izan dela. Estropadaren 2 lehendabiziko luzeetan San Juan darrak lehendabizi txikiarekin, baina hortxe ikusi ditugu. Eta azken zigaboga irister zeudela, San Pedro tarreko ondo moldatu dira. Eta utzi izan diote, azken luze horretan, 4. luze horretan, lehendabiziko postuari, eta leia eta borroka ez du horren ondoren,
Euneneko eskas batzuk izan dira. Erabaki horrak eta San Pedrok lortu du. Gipuzkoako txapelketa juvenil mailan etxean eskuratzea. Horrek daukan ospearekin eta gozotasunarekin. Ba, hori esan behar nizun, biak etxean da biltzala lehiatzen, azkenean San Pedro, San Juan, bertan Pasaiako portu honetan. Kantak dioen bezala San Pedro kontra San Juan. Eta seguruenik, hor korronteak eta, daude guztiak oso ezagutzen dituztela, eta, balik eta hobekien erabili dituztela beraien jakituriak, eta lortu dute, beraien aldentzea, bestengatik alditzea, eta gero, San Pedro gara. Aipatu dugu, hasieratik estropada eremu honek dituen berezitasunak, eta baita haize arrotz hori eta zertxo bat gora egiten ari da berriro ere, baina horrenbeste goragina izan zezakeen horretan, nola kaleen arteko aldeak erabaki horrak izan zitezkeen. Eta jende etorri da ikustera ere bai, eguraldia zela eta, baina, Atari ikusi bezain pronto, ja pentsatzen hasita, izu hurbilduko algara. Eta eguzkia nagusi jarri denetik, oraindik eta gehiago. Oraindik ere ontziak ez ditugu ikusten juvenil gizonezkoen mailetan arituko diren ontziak kokatzen. Eta pixkana lanerako prest izango ditugu eta baita gu ere tentiki bat eta berehala jarraituko dugu zuekin. Itu dezutenez, irtera azkarra esan du juezak, Hemen jarraitzen dugu eta berehala ekingo diete juvenil mailako, emakumezkoen mailako estropadari, laguntziak nahiko lerrokatuak ikusten ditugu, lehen baina zailtasun gutxiago bandera txuria epaileak, lehorreko epaileak eta lanean ditugu laguntziak, Ibaikalen kaletik Tolosaldea, bigarrenetik Zarautz, hirugarren kaletik eta San Juan, laugarren kaletik. Normala denez parekotasun handia irterako txampa honetan, eta gazte juvenil mailako estropada bete-betean 20 segunduak bete dira, estropada gera ezina dugu, hori ere argitu dugu, Elias, hor eztabaida pixka bat izaten da, balekoa izaten dela estropada hainbatetan entzun izan dugu 20 segundu horiek igaro ondoren, ez balekoa lehen paladatik handugu estropada, ez da, eta 20 segundu, lehen da biziko 20 segundu horietan gera daiteke matxuraren bat edo arazoren bat balego, ez da? Hori da, baina balekoa hasten demo. Lehen paladatik. Hori da. Lehen paladatik eta egurrean borrokan ditugu emakumezkoen mailako lau ontziak, hemen ere txanda bakarra izango dugu. Gogoratu berriro Ibaikalen kaletik, Tolosaldea bigarrenetik, Zarautz hirugarrenetik eta San Juan laugarren kaletik ditugula, eta ikusi behar, gizonezkoen mutilen estropada bezain estu itxia izango ote den oraintxe bertan ikusten, bizitzen, ari garen hau. Atzoko emaitzak behintzat, diferentzia bazegoen, beraien artean, hasi que, ikusiko dugu gaurkoan. Bata besten ondoan egon da, zer egiten duten, eta... Badakizu parean izateak eragin handia izan dezakeela. Eta baldintza berdinetan aritzea. Ze ligako estropadetan, ontzi gehiago izaten direnez, segundas etxandan irtetzen diren baldintzak berdin-berdinak ez izatea ohiko xamarra izaten da. Baina hor bastante pareko ikuste ditugu, Orain bai. Gainera dronarekin eskaintzen dizkiguten imagin horiek benetan zoragarriak dira, Ontzi barroan soazela ematen du momentu batzuetan. Eta auspoa berotu gabe. Hori da, hori garrantzitsuena.
Hor momenturen batean aizearen kontra zailtasunek ibiliko zen pilotoa, Orduan baina, bueno, enbidi gutxi orduan. Hortxe, parekotasun handia, aurreneko hiru kaleetan, bai, behintzat. bai. Eta horrek zer dakar, garrantzia handia izateak ziabogan, ze ontzi, ze patroi, ze arraunari diren hobekien moldatzen direnak, ahal izan ezkero denborarik ez galtzeko, jakina. Berela jasoko ditugu denbora horiek, baina nahiko ondo moldatu direla esango nuke, eta eskentzen diguten erreferentzioren arabera, lehenkalekoak izan ditezkeagian lehendabiziko postutik gertuen ditugunak. Bazen ikustea. Arraunean luze, bigarren luzeari dagokion moduan. Hor ditugu denborak, Manu. Bai. Hortxe. Lehendabiziko postuan, hortxe, 2:16ko denborarekin bai, Ibaika, 3:4 segundo gehiago Tolosaldea bigarren, eta gauzak ez du segundo bat gehiago behar izan du Zarautzek, eta San Juanek 2:30rekin, orain arteko denborarik eskasena markatu dute 4. postuan, Elias? Bai, ziaboak nahiko txukunak, laurenak, eta orain bigarren luzenetan, nola defendetzen diran, eta zelako estropada o zelako ziaboa ikusten dugun hemen. Etxetik oso gertu ditugun Ibaikakoak izan dira etxealderako luze horretan, ez dakit horrekin eragina izango ote duen, etxerazoa zela, ja nahiko nekatuta bidesi horretatik ere froga handiak egindakoak izango dira. Txantxako batzen alde batera ustea, ze bestela baten bat asarratuko zaigu. Baina, lehendabiziko posturako lehia badagoela ikusten dugu, lehendabizi bigarren eta 3. postuetarako, eta gian laugarren kaletik dijoazen San Juandarrak izan ditezke, lehia horretatik zertxo bait kanpo geratu direnak. Badakizu hemen bukaera arte eman beharrekoa dago, ze besteak zehoz izan dezake, eta lanak bukaera arte egin behar dira, bestela. Hemen ez dago paso egiterik. Hori da. Eta paso eginda, zungandik ere paso egingo du estropadak eta garaipenak, eta arraunlariak argi dute lehen helburua zein duten. Hemen bigarren luzenetan Tolosak ematen du aurre hartu duela. Sendo ikusten ditugu Tolosaldekoak, eta berak izango dira bigarren maniobra puntu honetan lehendabizi iristea lortutakoak, eta nahiko estu gainera, oso txukuna, zertxo bait erekiago bigarren postuan Ibaika, eta hobeto Tolosa. Bai, maniobra hobeki hortxe 3. postua, eta San Juandarrak 4. postuan datoz. Hauek ere begira, ziaboga txukunen esako nuke. Oso azkarra behintzat. Botea geratu gabe eta... Bai, oso ondo moldatu dira San Juandarrak. Berela denbora horiek izango ditugu, baina argi dago estropadak txiribuelta izan duela, arrapari pasar, eta Tolosaldekoak izan dira bigarren ziabogan erreferentzirik onena markatu dutenak. Bigarren posturako, eta guztiz ere, bigarren postukoak ere oso gertu izan dituzte. Lehia ez du horrek jarraitzen du lehen posturako, Elias? Atzoko referentziak hartuta, Tolosak, Ibaika baino 9 segundu gutxiago izan zituen. Hortxe denbora, Tolosaldeak 4:48, 4:48... Bederatzi Ibaika. 4:49 Ibaika, aurre hartu bai diete, 4:15 segundo gehiago Zarauztarrek behar izan dituzte, eta 5 minututik gorako denbora markatu duen ontzi bakarra. San Juan izan dugu 5 minutu eta 6 segunduko denbora markatuta. Segundu bateko aldea, eta oraindik ere normala denez, borrokak aurrera darrai, jarraitu egiten du 3. luze honetan, Elias. Baina hemen gauden postu honetatik nik uste Tolosa pixkanaka aurre horrekin aurrera dijoala, eta pixkan nabarmentzen aurre hori hartuta, ezta? Estropada aurrera joanala, gero eta sendoago ikusten direla, dirudi. Azkenean aurreneko luzean 2 minutuko hasiera horretan, dena nahiko pareko ibili daitezke, eta gero, pixkat ikusten da bakoitzaren prestakuntzak eta guantea, eta dena delakoa, ez da? Eta lehengo txandan, gizonezkoen txandan ikusi dugu, ez? Zenolako hasera, eta amaiera ez dela berdin-berdina izan. Kaso honetan ere gauza bera esan dezakegu, Ibaikakoak markatu bai duten luze horretan denborarik onena, bigarrenerako Tolosaldekoek alde gutxirekin ere
baina aurretik sartzea lortu dute. Eta hori lan erdietan izan baldin bada, hortik aurrerako erreferentziak berehala jasoko ditugu. Ja, Tolosa prestatzen. Eta benetan balio dutenak amaierakoak dira. Hortzea horaka sortzen ja, Tolosa. Bai, hortxe. 7:25 inguruko denbora, behin-behineko denbora markatuta. Baina Ibaikakoak ere hortxe mantentzen dira. Alde handia lortu dute, Bost bat segundu nik uste. Zabaldu egin dute alde hori Tolosaldekoak. Eta San Juan Darrak ere egin dute berea. Orain sartzen San Juan Darrak, ezta? Bai, arrazoi. Jakina, hemen nabaritzen da, epailean orden. Bueno, Gu esatariak besterik ez. Goiz osoa darama zuia hemen eta ja, bueno, denak ikusteko eta... Baina gozatzen, Gozatzen. Hortxe denborak. Lehen da biziko postuan aipatu bezala Tolosa 7:25 denborarekin, 5 segundo gehiago behar izan dituzte Ibaikakoak, ondoren Zarautz 7:18 denborarekin, eta 7:52koarekin San Juan Darrak. Ondorioz, gero eta sendoago ikusten ditugu Tolosaldeko neskak 7:25ko denbora markatuta, azken luzean sartuta, eta orain denbora alde hori lortuta auzpotu egingo ditu normalean. Eta estropadak erakutsi duen joera ikusita, itxuraz. Itxuraz diferentzia zertxo bait gora egin beharko luke, eta Tolosaren alde egingo nuken oraingoan ja. Bai, gainera, estropada atzetik aurrera egiten duen ontziak beste zerbait erakusten du. Ondo dago eta eskertzekoa eta aurretik ateratzea, baina atzetik datorrenak harrapatu eta pasatzen bazaitu, ez da horren gustokoa izaten eta horre jaustea ez da horren arresa izaten. Hor indarroiek eta, barrutikan dana emateko, atzetikan aurrera zoazenean, badakazu, ez da, baina, aurreratu izaten zarenean, indarrak gutxitu. Hori da. Morala ere bera, eta, azkenean harrapatuta atzen utzi gaituzte eta horrei buelta ematea ez da horren arresa izaten. Eta hemen ikusten dugu gero eta sendoago, bai. Iragarpene hontan ere asmatu dugu. Adituak dirudigu, Manu, adituak. Eta, hemen gogoratu, bakoitzak bere kaletikan sartu behar duela, eta zinutela nahi duten lekutikan sartu. Aipatu dugu, estropada eremu honen berezitasunen artean horixe dugula, eta ontziren bat kanpo sartuko balitz, kanporatu izango dezakela. Erne, ja! Garaipen handia, Tolosakoak lorturikoa, eta hasieran atzatik joan da ere lehendabiziko luzean, begira zer nolako aldea kendu dieten Ibaikakoei, ja! Ibaikak amaitu ditu bere lanak. Eta Zarautz gerture bai, Bai, gerturatu egin zaio. 10 minutu inguruko denbora behar izan dute Tolosaldekoak lanak amaitzeko, egin beharreko 2000 metroiek egiteko, eta San Juan Darrak amaitu dituzte bere hortan bere lanak. Denbora ofizialak jaso gabe ere aurreratu dezakegu bai, Gipuzkoako txapeldun dugula 2026ko honetan, Tolosaldeko batela emakumezkoen gazte juvenil mailan. Hemendik aurrera, beste bi estropada izango ditugu, maila nagusian, absolutoan, gizonezkoei dagokionez, Donostiarrak Aiarriba, Orio, bigarren kaletik Etaria, hirugarrenetik eta San Juan laugarrenetik, eta maila berean, emakumezkoen mailari dagokionez, Zarautzen kaletik Hernani bigarrenetik, Mutriku hirugarrenetik eta San Juan laugarren kaletik, baina lehen da bizikoa zen hementxe ditugu denborak, eta Tolosaldeak 9:53 iruko denborarekin Gipuzkoako txapeldun. Bigarren postuan 10:02ko denborarekin Ibaika, Zarautz 10:06ko denborarekin, Ibaika gandik 4 segundora, eta San Juan 10:20ko denborarekin laugarren postuan Tolosaldekoek, baina 27 segundo gehiago behar izan dituztelari Gipuzkoako txapeldun Tolosaldea. Zorionak Tolosaldeko neskei Gipuzkoako emakumezkoen mailan lortutako garaipen horregatik. Elias? Eta ikusten dugunez, nahiko banatuta daude gaur sariak, klub guztietatik ari gara pasatzen, eta banderak edo ikurrinek, Gipuzkoar talde gehienetan banatuko dira gaurkoan. Horio da, bi maila desberdinetan lortu duen nire referentziak zuzenan guatik badira, ontzi bakarra, txapeldun geratu da, infantil gizonezko eta promesa
emakumezkoen, mutilen mailan. Eta besteak, bai banatuta, Mutrikuk lortu du infantil nesketan, Promesa nesketan San Juanek, San Pedrok lortu du juvenil gazte maileako mutilen mailan, eta emakumezkotan, oraintxe ikusi dugun moduan, Tolosaldea izan da. Errepikatu duen bakarra, Orio. Orain arte, hori da. Ez dela hor ere kargo hartu digute. Tentu handiarekin ibili bertzea hemen, Epaile bezala badakigu, berehala iristen direla gatazkak eta kontuak, haizea gora. Haizea gora nahiko nabarmen. Ez dakigu bolaratxoa izango te den, ala ez? Baina eragin handia izan dezake, Bueno, hemen, orain 8 minutu falta ditugu beste urrengo irterarako, absoluto mailako mutilen irtera emateko, eta bueno, a ber, zer gertatzen den urrengo minutu hauetan, eta... Bai, ze joera duen haizeak eta dalakoak. Bueno, gogoratu, Kaia Ribalen kaletik Orio bigarrenetik Getaria hirugarrenetik eta San Juan izango ditugula gizonezko nagusien mailan, eta Elias Arruebarrena, Euskal Federazioko presidenteak aipatu dugun bezala, 8 minutu beharko dira horrei hasiera emateko, eten txiki bat, ikusi, merezi baitu Pasaiak eskaintzen dituen argazki hauek, eta berehala helduko diogu kontakizunaren jarraipen honetan geratzen zaizkigun bi txandei. Hemendik 5 minutura mutil absolutuen txapelketari emango zego hasiera. Kaia Riba lehenbiziko kaletikan, Orio bigarren kaletikan, Getaria hirugarren kaletikan eta San Juan laugarren kaletikan. Saro, hauek pasatzeko? Zien!
Helduko nazela berandu. Hortxe, zer asko Elias. Bandera, listo, hasi zaigu. Maila nagusiko gizonezkoen txanda, Kaiarri Balen kaletik Orio bigarrenetik, Getaria hirugarrenetik, Pasai de San Juan laugarren kaletik, eta normala denez, azera indartsua, txispa, haundikoa, traineru eta baina gehiago, nabarben gehiago bateletan ikusten duguna, 20 segunduak igaro dira, estropadak era ezin dugu, Elias, zenduekin diote, baina nik esango nuke, agian, bigarren kaletik Orio, ez da? Orio, bai, enitzen ausartzen horren beste, baina oso sendo ikusten ditut, esango dizut. Iker Zabala ikusi dut eta bererekin hitz egiten izan naiz, ez diot kaltetu ez arre batelaren inguruan, baina Iker hurbildu denean argibili. Esperantzarekin egongo zelakoan. Bueno, hemen aipatzekoa ez da, Getaria ikustea berriz ere bateletan, absoluto mailan, hor gaztetan eta batera asko ikusten ditugu denboraldi osoan zehar, baina absolututan, Bai, eta gehien bat gizonezkoen mailan, azken urteetan desente alboratu dute taldeek, ez diote, behintzat talde batzuk, ez diote olako garrantzirik eman, beste batzuk eutsi dioten bitartean, zaterako Donostiarrak joera handia izan du, Sanjuantarrak ere, Joseba Fernandezen eskutik asko maite ditu ontzi motxa hauek. Baina, bueno, horiek beste kontu batzuk dira, eta lehiari heldu behar diogu, borroka, ez du eta ikusgarria, Bai, hor, zertxo bai, Getaria pisa geratu dela, baina beste hirurak oso pare, leno Orio esaten genuen, baina ez dakit ba, oraingo irudi honekin oso parekatuta dabiltza, bai. Juvenil gizonezkoetan lehia estua ikusi dugu, eta orain arte behintzat, gizonezko nagusien maila honetan ere, borrokak berean jarraitzen du. Hortxe, guazen ikustea, ziabogak, ja. Kosta egin zaio. Hori jo pixka geratu da. Bai. Aurretik atera dira, oso sendo ikusi ditugu.
baina Kaiarriba lehen da bizi iritsi da, ziabogara, eta gainera berehala, txiba zela Bai, buelta oso azkarra ekin diote. eman dute, Bai, guazen ikustea denborak guk ikusitakoarekin bat egiten duten, baina lehia honek jarraituko du, Bai, hor ikuste ditugu. Donostiarrak gainera azken urteetan aipatu dugu, joera handia izan duela bateletan aritzekoa, eta baita txapelketak, hainbat txapelketa lortu ere, eta esango nuke lortzen ari dela, Donostiarrako batela, pixkana, alde pixka bat kentzea, edo zabaltzea, bestekiko. Denborak, Hortxe, denborak, Kaiarribak lehen da biziko postua bai, 3 segundu gutxiago behar izan ditu Oriok baino, bigarren postu horretan, 2 segundora San Juandarrak Oriotarrekiko, 5 segundo Kaiarribak San Juandarrei, eta 4. postuan Getaria 2-0 posteko denborarekin, San Juandarrak baina 2 segundo gehiago behar izan dituztelarik, 7 segundu Kaiarriba Donostiarrakoak, baino, lehia polita, ez da? Bai, hor Laurak oso gertu datoz, eta, bueno, lehia oso estua, egia esan. Pizkat behar bada Orio eta Kaiarriba. Eta lan erdietara ez dire iritsi. Ez. Hor, zehose, San Juan Darrak, ez da git, 3. postuan di Juan Arraunlaria. Bai. Hor zehose izan du. Bai, ikusten dugu berriro ere. Edo lesioren bat, edo zerbait, bai. Arrauna apurtu zaio. Arrauna ikusten da apurtuta, bai. Arrauna apurtu zaio, bai. Lehen zaten genuen bezala, hemen bukara arte eman behar da, ze, bueno, horrelakoak ere gertatu daitezke, eta atzetik handatorrena, aurre hartu, ez da? Badakizu ni kantazale amorratua naizela, eta Urkoren azken txampa abestiak dioen bezala, azken txampan alegin eta arrauna zaio hautsi, urrengoan lagunok garaipen zuen. Eta bertan, bigarren ziago gaina, Bai, Donostiarra aurretik, Kaiarriba ja, Orio zertxo baixa balago ja, ateratzea pixka bat gehiago kostatzen zaiola esango nuke Donostiarrak baino. Ja, Getariarrak ere ziaboga azkarra, bai, baina hauek ere giratu bai, baina gero ateratzea pixka bat kostatu zaie bai Oriotar eta baita Getariarrei ere. Eta bueno, 4 arraunlari, baina tiraka 3 arraunlari dituztelarik, San Juandarrak 4. kaletik. Bueno, a ver, bukara arte luze ingo zaie, baina bueno. Eta gehien bat, ezin tira doan arraunlariari. Hor traineruan eta eramaten dituzte, bai, errepostoko arraunak, baina nik ikusi izan ditut, bai Kantabriako Astilleron eta baita Galiziako ontziren batean errepostoko arraun bat ere eramatea batelean, alboan jarrita, baina ez da ohikoa izaten. Egia esan, ez dira gertatzen askotan horrelako matxurak eta horrelako historia. Hortxe hartutako denborak, 4:16ko denborarekin Kaiarriba, Orio 2 segundo gehiago, eta ondoren Getaria 4:29ko denbora markatuta San Juandarrak aipatu bezala, arraunlari bat ezinean doala, bai, arrazoi duzu, denborak aldatuta ditugu, baina, kontu postuak argiak dira, behintzat, 3. eta 4. postuetarako. Lehen eta 2. artean, errespeto handiarekin oraindik ere badagoen lehia, eta hortan alegintzen ari dira Oriotarrak jotazu. Baina, aurreneko txampan baina ikusi ditugula aurretik, baina hortikan aurrera nik uste Kaiarriba Donostiarrako Bai. aurre hartu dutela. Baina ez dute etxitzen, eta aldeak ez dira horren zabalak. Azkenean juvenen esketan gertatu den antzekoa, eta hor bukaren arte ikusi beharko dugu ze gertatzen den, eta nola bukatzen den estropada hau, ez da? Bai, jauna. Hortxe ikusten dugu bai, lehia ikusgarri eta estu horretan. Hortxe, ja. Eta, ja. Donostiarrak neurri hartu diote ontzi honei, Eta txando letxez jartzen dute berriro ere barrualdera begira. Eta ikusgarria da, izan da, bai lehen ziabogan esango nuke, eta baita honetan ere, nola giratu duten ontzia, eta olako ontzi laburrean, eta olako estropada laburretan horrek garrantzi ikaragarria dauka. Hor, 4 segundu hartu bizkionik aurretik, eta hori mantentzen aleginduko dira, seguruenik, bukaera arte, hemen azkenengo luze honetan.
Eta esango nuke azkenengo txampan, azkenean luze oso motza dira, denbora gutxikoak, eta iaia azkenengo minutu eta erdian, eta Bai, eta paladako purori dagokionez, palada traineruan eramaten dena, baina desente altuagoan egiten dira normalean estropada hauek, eta hortxe ia berrogei paladan datoz jo eta zu, baina berriro ere esan behar, Donostiarrak makazakak prestatutako taldeak maila handia ematen duela ontzi honetan. Kaiarribak 6:28, hirugarren asentziagoa horretan, Oriok 6:22, 4 segundu gehiago. Getaria hirugarren 6:45 denborarekin eta 7:21 denborarekin, Sanjuandarrak laugarren postuan, arraunlari bat gutxiago arraunean daramatela. 4 segunduko aldea Ziabogan, eta ikusi behar, ze aleginak eta bi egiten ari dira oriotarrak, baina aipatu dugu txispa handiarekin, abiadura handiarekin, palada berezi horri neurri hartu diote Donostiarrakoek, eta estropadaramu ere ez dino bete osakutzen dute, Igor Makazaka prestatzailea Sanjuandarra izanik, eta azken txampan sartuta ikusten ditugu lehendabizi eta bigarren posturako datozen bi ontziak, baina oriotarrak dagokien moduan etxigabe, Etxigabe dena ematen, eta oso danak ematen. Ikuste hurbildu direla bere Donostiarrari. Bai, ez esango nuke, 4 segunduko aldeak entzat zieten hirugarren Ziaboga horretan, azken Ziaboga horretan. Oso estu, baina bai Donosti, Kaiarriba Donostiarra horretik. Bai, eusten diete, ja, 2 segundo tardi inguru, Bueno, ondo. Donostiarrakoek oriotarrei kendu dietena, eta oriotarren inguruan esan behar dugu, gutxiago ibili direla, aritu direla urtengo denboraldian, eta mugimendu eta rotazio handiekin, Getariak ere amaitu ditu bere lanak. Bueno, Orio eta nik uste Orio ligan estropada gehiago inditula, absoluto mailan, Donosti baino. Baina, hor rotazioak eta segurunekin gozituztela. Eta aurreneko asteburuan, Getari izan dela beraien aurreneko asteburua bateletan, eta lan txukuna ere nik uste. Eta meritotikoa eta eskertzekoa ere. Biok nola bat egin dugun. Ze merezi du arraunak maila desberdinetan bizitasun hori eta ikusgarritasun hori izatea. Zuen eskutik ere lortzen ari zarete, emankizun hauek eskenita arrauntzaleei eta talde desberdinetako zaletu guztiei, ontzi hauek ere gogoan izatea, eta eta hemen txalo bero bat hau entzako ere, ez dutela amore eman, eta nahiz eta hiru arraunlarikin... Ni badakizu Sanjuandarrak daudenean tartean batzutan pentsatzen dela, nabarituko altzait, kolore, bakoitzak duen kolorea, ez da? Baina zergatik ukatu eta iruditzen zait, talde bateko edo beste izan da, merito handiarekin amaitzen ari direla. Bai. Aukera bazakaten. Egin behar, hori da. Amore emateko. Eta 11 bider ikusi ditugu olakoak. Bai, así que zoriontzekoa ere beraik egindako lana. Gipuzkoako presidente hori izandako eta Euskadiko Federazioko presidente denaren ingurutik, zorionak Sanjuandarrei, hortxe denborak, Kaiarriba 8:45, Orio bigarren, esan dugu 2 segundo eta erdi, 8:47 14, ez da iritsi 2 segundo eta erdira, hirugarren postuan 9:80 bateko denborarekin, Getaria hirugarren eta Sanjuandarrak 8:32 denbora merito handiko horrekin, laugarren postuan sailkatu dira, garaipena berriro ere Kaiarribak, zorionak, Donostiarra taldekoei garaipen polita lortu behin dute. Bai, garaipen polita, estropada estua, eta, hor juveniletan ere ikusi dugun antzekoa, ez da? Estua, lehiatuta, eta, bakoitzak berea emanaz, oneraino etorri arte, eta, hemen oraingoan Donostiak garaipena lortuta. Eta estropada polit batetaz gozatu izan dugu, Bai, esan dugun bezala, aurreneko txampa horretan ematen zuen, Orio zertxo baita aurre egin zuela, eta, bera jongo zala aurrera, baina, hor biak pare-parean, Getaria hor 15 segundu bat dutara, eta San Juan ere bertan, oso estropada. Polita, eta, izeak, nik ustez dula eragin handi egirik izan oraingo honetan. Ez, goizeko lehen orduan izan duguna, baina arazo gutxiago sortu dituen haizea izan da, arrotza izan da ere, goizeko lehen orduan eta urtsoak izan dira horrei ere aurrekin behar izan diotenak, eta baita egin ere.
Kaiarribak gaurko lehen Gipuzkoako txapelketa lortu du, kaso honetan ere. Ondorioz oriotarrak dira, bi maila desberdinetan garaipena lortu duten bakarrak. Eta ikus dezagun, ze amaiera ematen diogun gaurko Gipuzkoako azken Hemendik 3 estropada hori. minutu gutxi gora bera, neska absolutuen 3 minutu dazkagu, ja, emango digu hasiera. urrengo eta azkenengo irtera Lehenbiziko kaletikan, Hernani hau burutzeko, bigarrenetik, Motriku eta bueno, ja, hirugarrenetik, eta bukatutzat San Juan emateko laugarrenetik. gaurko Gipuzkoako batel txapelketa hau. Azkenean hori eguraldia txukuna, Bai. eguzkitzu, eta bueno. A ver, Eguna ondo amaitzeko moduan Pasaian izan da gainera. Hemendik aurrera guk gurearekin amaitu eta gero bakoitzak berea. Eten txiki bat egingo dugu eta berehala jarraituko dugu San Pedrotik Gipuzkoako txapelketaren kontakizunarekin. Hemen jarraitzen dugu, bai. Eta ontziak bandera gorria, ja! Hasi zaigu. Gaurko azken estropada. Maila nagusian, Zarauzan kaletik, Hernani bigarrenetik, Mutriku hirugarrenetik eta Pasai Donibane San Juan laugarren kaletik. Hortxe dihardute, hemen ere parekotasun handia, lehen irtera, bai, jakina. Hala behar du. 20 segunduak bete dira, estropadak era, ezina dugu. Eta, bueno, parekotasuna normala denez. Eta gogotxu ikusten ditugu lau ontzietako arraunlariak, Elias. bai, bueno. Azkenekoa bezala, irtera oso parekoa, eta, bueno, aber zer ikusten dugun. Bai, estropada batean 30 segundu igaro eta 40 segundu igaro eta parekotasun hori mantentzen ez bada, malo. Bai, kaskar. Baina, bueno, hemen, bera, Mutriku... Arraunean askotan, beltzat guk gemitzen denbora horietan zera esatezan, luze bat edozeinek aguantatzen duela. Hortik aurrera dira erakutsi beharrekoak eta frogatzeko momentuak. Bai, baina gaur, bueno, ikusten genuen irudi horretan, laugarren kale horretatikan San Juan behar bada aurre hartuta, eta beste hirurak nahiko parean. Esaten nuna, hor Mutriku hemen absoluto nesketan, ikustea ere, bueno, notizi oso polita da, eta notiziona. Zalantzarik gabe. Bueno, ikusi ditugu hor infantil eta kadeten esketan, mugimendu handiarekin ibili direla liga osoan zehar, eta bueno... Etorkizunari begira, itxaropen handiarekin begiratu dezakete behintzat orain, aurtengo denboraldian eta azken denboraldietan ikusten ari garenaren arabera. Bueno, hortxe, estropada bigarren minuturako bide honetan, eta bigarren minutura oraindik ere iritsi ez garen honetan, itxuraz aldeak nabarmentxoak. Bai, hori da. Bueno, ea lehen referentzi puntu horretan zer eskaintzen diguten eta ea gauzak zertxo bait argitzen dizkiguten. Badakigu batzoko referentziak ez direla, bueno... Gaurko ez dutela balio, ezta? Ez dutela balio, baina, bueno, batzo San Juanek... Baina referentzi bezala bai. San Juanek 25 segundak ezizkion zara utzi. Hortxe, ziabogan... Eta... Behintzat atzetik... Geratu den talde bakarra ezen diteke argi dagoen bakarra dala. Bai, hori bigarren kale horretatik. Ea guatzen ikustea ze denbora jasotzen ditugun epailen eskutik, baina hemen lehiak berean jarraitzen du guztiok gozatzeko eta nahi dugun moduan. San Juan Darrak hortxe, laugarren kale horrek pumpa pixka bat ere badu, denborarik onena San Juan Darrak markatu dute, eta 2:15 denbora horrekin, baina aldeak ez dira zabalegiak izan, 3 segundu gehiago zarauztarrek behar izan dituzte, ondoren Hernani eta Mutriku sailkatu dira. Lehendabiziko posturako Sendo Xamar, 3 segundu,
ikus dezagun hemendik aurrera zer eskaintzen digun emakumezkoen absolutoen estropada honek, bigarren luzean. Borroka ikusten dugu, lehendabiziko posturako, hirugarren eta laugarrenak argi egi. Bai, ez gabiltza leko mutilekin ikustako estropadarekin alderatuta, diferentzia ikusten da. Hemen ja, aldeak zertxo baita handiago dira beraien artean, eta esan ziteken, ia hor hirugarren eta laugarren postuak argi daudela. Bai. Eta hor burrukan aurreneko eta bigarren postu horiek, naiz eta San Juan nahiko horretuta da. Nahiko sendo ikusten dugu orain arte San Juan darren ontzia. Elias, lehen aipatu dut, orain dela egun batzuk, Legutioko urtegian ikusi ahal izan genula Eusko Labelek babestutako topaketa, eta talde eta ontzi desberdinetako arraunlari hainbatek, bizkaitar eta gipuzkoarrak, lehian ikusi ahal izan genitun bat besteen aurka, bakoitzak bere moduan antolatu zuen eta nahi zuen taldea eraman zuen, baina iruditzen zait ekintza horiek ere mesede egiten diotela lehiaketa honei. Bai, Legution 180 batel izan genituen, Gipuzkoa eta Bizkaiko batelak, eta eguraldia ere lagun izan genuen, eta kriston giroa eta hor San Juan, diferentziala. Ziabogan gainera oso lan polita eginez, bigarren luze honetan lortu dute San Juan darrek estropada purtzea, Bai. Eta nahiko... Zarauztarrak, baina zirudiena, baina alde desinte zabalagoa arekin San Juan darrak nagusi. Hirugarren Ziabogan ere hortxe ikusi ditugu Hernaniko neskak eta Mutrikuarrak, meritu handiarekin, hortxe, bigarren Ziaboga honetan, naiz eta alde desente, galduta daramaten. San Juan darrak zirudiena baino sendoago, bigarren luzean erabat apurtu dute estropada. Bai, ez dakitan lagarren kalean, ez dakit korronterik izango duen, edo, beraien lan ondo eginak, horrek ere, saria dakar, ez da? Bai, noski. Esaten genuen, bezala, lehengo hastian hor Legution izandako estropada hori eta, bai eskertzekoa, horrelako laguntzak egotea, eta Eusko Label kasu honetan, basea eta promozioa sustatzeko, egin zuen ahalegin. Hemen ditugu denborak, 4:57ko denborarekin San Juan darrak, eta ondoren aipatu bezala alde zirudiena baina desente zabalagoarekin 4:55ko denborarekin Zarauztarrak, eta 5 minututik gorako denbora markatuz, bai Hernani eta baita Mutriku ere, alde pixka bat kendu diete, bigarren Ziaboga honetarako San Juan darrek aurkari guztiei. Bai, eta begira, horko irudi horretan, lau batela nola ikusti ditugun, bat bestetikan, alde desienterek. Bai, San Juan darrak momentuan olatu aparretan datoz. Aurretik eta gozatzen, arraunean gozatzea badakigu zer dan, jauskoa ederki berotzea, baina alde ederra dago aurretikoan, eta ederki zoazela ikustea, sufrimendu horrei aurre egin alizateko. Bai, momentu horretan ez dago sufrimendurik, aurrean ikusten zarenean. Bai, gehiago kostatzen da atzetik zoazela lanak amaitzea. Hala. Bueno, gogoratu gaurkoari dagokionez, Gipuzkoako txapelketari dagokionez azken estropadan gaudela, eta, lehen da biziko postuan geratu direla maila nagusian, gizonezkoen maila honetan Kaiarribako taldekoak, Donostiarrakoak, azken urteetan daramaten eraman duten joera horri mantenduta, eta alde ikaragarri zabalarekin, San Juan darrak azken luzean sartuak ditugu erabat, oraintxe egin berri dutenean Ziaboga Zarauztarrak bigarren postu horretan, zer ikustekorik ez du. Lehen aipatu dugu, estropadarik ez duenak ikusi ditugula, gizonezko, juvenil eta baita emakumezkoetan ere, Kaiarribak nagusitasun, nahikoarekin, 2 segundu tardiko aldearekin lortu du garaipena absolutoen mailan, gizonezko absolutoen mailan, baina emakumezko honetan estropada apurtuta datorera bat. Bai, azkenengo estropada, azkenengo Ziaboga eta azkenengo luzean, Manu, hau bukatzear dago eta kriston estropada politak ikusi ditu goizonetan, denetatik, pixka lehiatuagoak izan direnak, beste batzuk hau bezalakoa, nabermen ikusten direna
nolakoa izan daitekeen emaitza, baina, bueno, nik uste goiza oso ondo jundala. Eguraldiak errespetatu gaitu, hori ere eskertzekoa da, hortxe ditugu denborak, eta bai, alde benetan nabarmenak 7:15 denbora markatu bai dute San Juan darrek, Zarauztarrak bigarren postuan 7:26 denborarekin, 11 segundo bada aldea, 3. luze batean, eta ondoren, Mutriku eta Hernani kasu honetan lehen da bizia aipatu behar dugu, eta Mutriku 4. postuan, baina aldeak ja oso nabarmenak, eta, esan dezakegu, garaipen esanguratsua lortuko dutela San Juango nagusi mailan lanean, lehian ditugun emakumezkoak. Eta, nila bukatzen gabiltzala emanaldiarekin, eta estropadarekin, gogoratu urrengo apirilak 11 eta 12an Euskadiko txapelketa izango degula Sestaon, Benediktan. Aipatu dizuegu Euskadiko Federazioko presidente jauna digula, eta produktua saldu behar. Eta, animatu jende area jutea ikustera estropada, edo bestela, igandean ere, gaur bezala, gure YouTubeko kanalaren bidez, eta ETB-ren web horriaren bidez, emango den emanaldia ere izango dela. Hortxe azken paladak ematen San Juan darrak, garaipena lortuko duten San Juan darrak, garaipena zorionak San Juango batela bete duten ontzikoei, eta zer gertatu? San Juan darrak ere lortu dutela 2 mailetan, garaie izatea Oriotarrekin lehia horretan jarraituta. Lanak amaitzear, amaitu dituzte Zarauztarrek ere bere lanak, eta bai alde zalantzarik gabekoak esango dugu. Baina, eskertzeko ere, Manu lehen Getariak alde esan dugun bezala, hemen ere, klub desberdinak egotea, nahiz eta maila desberdinak, eta danak ez irabaztera etorri, baina, nik ere eskertu absoluto maila honetan, pixkat behar bada gure ikuspuntua, edo, jendeak bilatzen duena bakarri trainerua dela, eta horrelakoa ikustea ere, zoriontzekoa da. Zalantzarik gabe, eta ikustea, beste ontzi hauetan ere badagoela lehia, eta arraunlari guztiek errespetoa behar dutela, eta jarraipen bat, eta agian guretzako horren garrantzitsua ez dena, beste batzuentzako ikaragarri garrantzitsua izan daitekela. Mutrikuk ere amaitu ditu bere lanak, Txalo eta Biba mutrikutarrentzako ere, etorkizunari begira behintzat frogatzen ari dira, oso lan txukun egiten ari dira bere taldean, denborak eskainiko dizkizuegu, naiz eta zalantzarik ez dagoen ikusita San Juan darrek lortu dutela garaipena, eta baita gaurko bigarren garaipena maila desberdinetan. Hortxe ditugu, San Juanek 9:45 eta 500 behar izan duen denbora bigarren postuan, 47 segundora 10:2, 55 denborarekin Zarautz, eta ondoren Hernani sailkatu da, eta 4. postuan aipatu dugun Mutriku. Elias, ikusi beharrekoa ikusi dugu, eta goiz polita, eguraldiak ere errespetatu gaitu, freskua, baina behintzat euririk eta ez, jendea gero eta gehiago hurbildu zaigu, eta iruditzen zait, orokorrean jendeak osatu egin duela gaur egun ere federazioak antolatutako estropadan, antolakuntzari dagokionez, bai San Pedrok eta baita federazioak inolako arazorik ez dutela izan iruditu zaigu, geho barrutik dagoena beste gauza bat izaten da, baina gu behintzat ez dugu lakorik nabaritu, matxura bakarra San Juan darrek arraunarekin izan dutena, pena izan da, baina hori ere arrauna da, eta afizioa pixka bat mantentzeko eta lantzeko baliagarria izan baldin bada gaur egin dugun lana, zorionekoak izango gara, Elias. Bai, hori da, nik uste zu laburpen osoa egin dezula, eta, ezer gutxi hortarako tortzen gara, ezer gutxi gehiago esateko eskerrak eman federazioari, Gipuzkoako federazioari, gaurko emanaldiaren gatik ere, horrelakoekin bai gazteak eta, bai gazteak eta bai besteak. Arraunean jarraitzeko, nik uste indarra ematen dula, gero etxetik handabiltzanak ere, hor beste pantaiako bestaldean estropada jarraitzen, beraientzako ere onuragarri. Eta jarraitu dezatela, gutxienez, guk eskaintzen dugun kotakizun honen bitartez, arrauna jarraitzen eta bizitzen. Bai, eta hori lehen esaten ari nintzen bezala, animatzea urrengo asteburuan apirilak 11-12, urrengoan ere 18-19
naiz eta hor Sevillan Realeko finala egon, ba bueno, Espainiako txapelketa antolatuko degula Legution, Espainiako baten txapelketa, eta bueno, ba, jendea... Pantalla erraldoik eta ez duzu jarriko Realaren partidua jarraitzeko, ez da? Ez, estropada goizean izango da, larunba goizean, así que hor jarraipena batel estropada. Eskaintza bezala ere, alian ditzak etxarra izango, haizu, gau ingururaino mantendu, eta partido ikusi, eta gero ospatu. Hori da, ospatu. Hori da, bai. Eta, bueno, ba, esan bezala, eskerrak hor bestaldean egon zareten guzti hori, eskerra federazioari, eskerra nola ez arraunlariei, ze berei gabe, arraunlariak eta klubi gabe, ba, hau ez litzake posible. Guztion esfortzua benetan eskertzekoa da. Eskerrik asko Manu ere. Plazer bat izan da beti bezala gurean izatea eta jarraitu ahal izatea. Eta eskertu ere bai Pixeleko lagunak, eta nola ez ETBek ere, ba, bueno, emanaldi hau bere web orrian ematen ari dela, eta bueno, ba, eskertu ba, pixkat beste modalidade o disiplina hau ba, ezagutzera ematen laguntzen jarraitzeagatik. Jarraitu ahal izatea, ba, garai batean behintzat oso jarraitu zen maila honetako estropada. Ba, Pasaiako imagin zoragarri hauekin, ikuskizuna eskaini dizuegu, eta agurtzea besterik ez zaigula geratzen. Presidente jaunak aipatu dizkigu eta eskerrak eman ditu eman beharreko guzti horien izenean, gure aldetik bat egiten dugu horrekin, eta urrengoan ere gurekin jarraitzea eskertuko dizuegu. Gaurkoarekin, agurtzea besterik ez zaigu geratzen, Elias, mila esker, plazer bat izan da. Agurta erdi, guzti hoi. Urrengo arte.